ere goresmen hitza. Jon Maia bertsolaria Silvio Rodríguezen kantu hau jarri du sare sozialetan, agur Pepe Mujika erraldoia esanik. Mujikari egindako bisita bateko argazki batekin ere agurtu du. Fermin Muguruzak agur eta ore esan da. Yo partiré soñando travesuras. ¿Acaso multiplicar panes y peces? Yo no sé lo que es el destino. Caminando fui lo que fui. Haya Dios que será divino. Yo me muero como viví. Yo me muero como viví. Yo me muero como viví. Yo me muero como viví, como viví. Yo me muero como viví, como viví. Yo me muero como viví. Tira, aldatuko dugu gaiz, Nafarroko Eliza Katolikoa bere egindako eraikinak ikertzen ari baitira udalak udalerrien federazioaren ekimenez 123 tokiko entitatek abiatu dute dagoeneko azterlan hori. Jon Telleria. Azken hamarkadetan ehunka eraikin bere izenean erregistratu ditu Nafarroko Eliza Katolikoak, bereak direnik oso zalantzazkoa denarren. Nafarroko gobernuaren arabera ia 3.000 ondasun erregistratu ditu Elizak azken hamarkadetan. Herena inguru dira Eliza edo ermitak eta hauei loturiko eraikinak. Gainerakoan denetik dago. Askok salatu dute urte hauetan guztietan Elizak berea estena eskuratu duela inmatrikulazio hobeen bidez, eta orain ondasun hauen egiazko jabetze ikertzeko ekimen abiatu dute. EH Bilduren eskutan dagoen udalerrien federazioak eta Nafarroako exekutiboak hitzarmena sinatu zuten iaz ondasun hauen egoera aztertzeko. Elizak ez du elkarlanerako borondaterik azaldu, baina eurenak ez diren ondasunak erregistratu badituzte barkamena eskatzeko prest omen daude. Hala zioen martxoan Florencio Rosselló hartzapezpikuak. Y si un juez nos dice que esto no está bien y que no nos pertenece, yo pues gustosamente devolvería porque no quiero nada que no sea nuestro y es más, y estaría dispuesto pues a pedir perdón. Agerikoa da Elizak herriarenak ziren milaka ondasun bere izenean erregistratu dituela, eta Xabier Alkoaz Tafaiako alkate eta Nafarroko udalerrien federazioko presidenteak egingo duten azterlana historikoa izango dela nabarmendu du astearte honetan. Dagoeneko 123 udalerrik egin dute bat ekimenarekin, eta helburua da Elizak bere izenean erregistratu dituen ondasun hoien izaera komunala egikaritzea. Un patrimonio que, como establece nuestra legislación foral, es inalienable, imprescriptible e inembargable. Ez dute bide erraz izango, txinaurri lana izango delako banan-bana Elizak bere egin dituen eraikin hoien jabego herritarra demostratzea. Es un trabajo minucioso, es un trabajo que requiere de mucho tiempo, un trabajo de, si se permite la expresión, de rata de biblioteca, un poquito. Agoitzen abiatu dituzten lehen lanak eta harrietan emango dituzte urren urratsak. Esaldirik geratzen, eno motzen hagi nof, marbinek alazion, zelin bezala zut nahi egon. Oba myself, adelera bilikot, I don't find someone like you, mila modutar esandare, zulo hau ezin dut apatu. Bueno, ia aurkezpenik behar ez duen izen handietako bat ere bada Periko Solabarriarena. Ekainean beteko dira 10 urte hiltzela eta haren oroimena eta bizitza gogoan gordetzeko ekimen berri bat abiatu dute.
Itxaso Leonek dakartza xetasunak elkarrizketa honen bitartez. Datorren ekainaren 24an 10 urte beteko dira Pedro Maria Solabarria Bilbao Periko Solabarria gisa ezagunagoa hil zela. Apaiz langile izandakoak gizarte borroketan eta elkartasunean murgilduta eman zituen bere bizitzako 85 urteak eta orain aitortza egin nahi diote Barakaldoko bizilagunek. Horretarako prentsaurrekoa izan du gaur goizean Periko Solabarria elkarteak eta jarraian naiz irratian Txeru Garzia historialariak emango digu horren berri. Eguerdion. Bai, eguerdion. Bueno, espazio berri bat Perikoren omenez izendatzea proposatu duzue gaurkoan, baina aurrekariak ere badaude zentzurretan. Goazen ezer baino lehen hoiek bir pasatzera. Zer gertatu zen 2016an Trianoko plazarako proposamen bera edo antzeko proposamen bat bideratzean? Bueno, bere herriak proposatu egin zuen Trianon, bere Perikoren izenean plaza bat ipintzea, eta hala gertatu zen. Ulergarria da orduan antzeko eskaera bat bideratu nahi izana orain Barakaldo barruan, bertan eman baitzuen bizitzako zati handiena Perikok, dena den aurretik ere omendu izan da bere figura herrian, ez da? Pentsatu dugu, hain dela 10. urte horrenean, importantea zen, ez dakit, lortzea Barakaldon bertan, izendatu edo leku esan gurutsu bat ipintzea bere izena, ez ahazteko bere pertsona eta bere idealak, bere pentsamoldeak ez ahazteko. Eta pentsatu dugu adibidez, polita izango litzatekeela, orain espazio arnazgune batean, orain dela gitxi inauguruta zela, Samalanda parkea, hor badakizuela hor egon ziren kargaderoak, burdin kargaderoak, zamalekuak, eta hor dago gainera errauntegiko zubia, bera lan egiten egon zen tokia. Bai, nahiko puntu historikoa da, berriki bultzatu duten ekimen edo espazio berritu horren baitan historia ere badago, eta suposatzen dut garrantzia izango duela zentzu honetan zuentzat arrontegi zubiaren eta Lutxana auzotik gertu ere egoteak. Horiz. Pasealeku hori izendatzea horrela, Periko Solabarriaren pasealekua. Eta, hori bakarrik ez, egon dira Barakaldoko erakunde kultural batzuk ere urtean zehar egingo dituzte ekimen batzuk, bere oroimenean. Eta horrela da, elkartu gara kultura munduan 50 piko eragile, kultura mailan gihardunok, eta orduan horrela planteatu nahi diogu udaletxeari. Eta elkartearen ekimen honekin bat egin duten herriko eragileen artean, aipatu dituzun hoien artean, zeintzuk topa ditzakegu udalari aintzatespen publiko hau eskatu diotenak? Bai, hasiera baten, beti udaletxeak beti esan du, ados zeudela zerbait ipintzeko zera hori. Baina, ez dakit, bada ez badago, pentsatu dugu, hobedela publikoa egin, presio pizka bat egiteko. Eta asko dira babestu duten herriko eragileak, ez da? Zerrelako pertsonalitate motak dira. Eta segurazki, zerrenda irekita egongo dira jende pilo bat. Badakizu, hemen eskerralde osoan, eta Bizkaia osoan ere bai, Perikoren figura izan zen oso deigarria. Oso pertsona esanguratsua izan da, gure herrian ere batez ere. Barakaldok adibidez, eta Barakaldotar asko ez dute ahaztuko Periko hainbeste eta hainbeste gauzak egiten zituen. Gainera bada aurretik ere omendu den figura bat, bera bizirik zela ere adibidez pregoilari izendatu zuten, hil baino urte batzuk lehenago. Oso polita izan zen, ekimen hori oso polita izan zen. Badakizu nola antxe bertan, bera aipatu egin zituen gazteak, langabetuok eta beste sektore batzuk. Beti oso pertsona ez dakite airosoa eta gogotsu zela, eta beti egon zen, hori emakumekin, sektore guztiekin.
Esan dugu berriki Zamalanda bezala inauguratu den gune horretan eskatu duzuela omenaldia. Bai. Eta historialari zaren aldetik, Txeru, galdetuko dizut, zergatik den hain garrantzitsua memoria bizirik mantentzea Barakaldon datozen belaunaldiei begira, edo akaso Perikoren figura ezagutzen ez duten belaunaldi hoiei begira? Bai, bakizu zelan ze prozesua eraman dugun bai Barakaldo Sestaun eta bai mehatxe aldean, ze azken finean gure historia, bordinak eta industria forjatu egin gaitu gu. Eta orduan hori presente eduki behar du. Eta saiatzen gara, hau da bakarrik zati bat, baina, bueno, eske fabrika guztiak desagertzear joan diran, eta gu alde horretatik, beti pentsatu izan dugula, memoria ez galtzea. Agian gaur egungo aurreta gaztetxoak ez dira inkontziente Barakaldoko iragan industrialaz edo izaera borrokalariaz? Hombre, asko aldatu egin da hori. Guk adibidez ni izan nintzen koordinadora fabrikaz delegatu bat, eta garai hartak 70 urteak izan ziren. Bueno, mundu guztia daki nola izan ziren, ez da oso borrokatuak. Orain lortu izan genituen gauza guztiak arriskuan daude, konkista sozial guztiak, eta horregaitik ere oso importantea da hori mantentzea, memoria hori mantentzea. Gainera, kasu honetan, geure ganatu ditzakegun balio askoren eredu da Periko Solabarriaren figura, lehen esan bezala, pentsiodunen mugimendua aipatu duzu eta beste hainbat babestu zituen. Nola aldarrikatu daitezke etorkizunean, esan bezala bizi gaitezen garaietan batez ere, berak gorpuzten zituen eskuzabaltasuna eta beste borrokekiko solidaritatea? Hombre, hori oso importantea da, adibidez. Eskuzabaltasuna hori edukitzea, elkartasuna eta guzti hori, lehen agian igual errazagoa zen fabrika bakoitzetan milaka langile lan egiten zutelako. Orain gizartea asko aldatu dela eta segurazki hori askoz ez da hain erreza, baina alanda guzti be, balore horiek ere mantendu egin behar dira eta sustatu eta bultzatu egin behar dugu. Geratuko gara Periko Solabarria elkarteak bultzatutako ekimen horrekin, Periko Solabarriari omenaldi bat egiteko proposamenarekin, eta ikusiko dugu datozen hilabetek zer dakarten. Mila esker Txeru gurean izategatik. Ederto, zuei, agur, bai. Eskerrik asko, agur. Agur. Bueno, eta Iruñeko udala lizentzia eman du txantrean, 75 urtetik gorakoentzako 25 etxe bizitza kolaboratibo hartuko dituen erekin bat egiteko. Etxekide kooperatibak erekiko du Nafarroako lehen cohousing edo etxe bizitza kolaboratiboen erekin hori. Iruindar berriak saioan, Itziar Agirrebeitia etxebideko kooperatibako kidearekin hitz egin dute. Iruindar berriak albiste on batekin hasi nahi izan dugu. Noski. Iruñeko udalak baimena eman du Txantrea auzoan Nafarroako lehen cohousinga eraikitzen. Itziar Agirrebeitia, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Etxekide kooperatibako kide zara zu, lortu duzuen Nafarroako lehendebiziko cohousinga edo etxe kooperatiboa eraikitzeko lizentzia. Konta eguzu, nola jaso duzue albistea? Posa handiz, noski ulertuko duzuen ez, posa handia. Genera matzak ja hilabete batzuk eskatu genuenetik zai, obra lizentziaren zai, eta horreko astean bai udalak esan zigula, ia prest zegoela, ateratzear zegoela, baina gaur prentsaurrekoa izan da sorpresa guretzat. Segituan hasi gara hor txalokatzen eta whatsappeatzen, posik, oso posik. Hasiko gara pizkat atzera pausutxo bat emango dugu eta orduan zenbat urte dara matzazue proiektu honekin eta zen izan dira pizkat pausuak? Begira, lehenengo urratsak eman ziren 2016an, eta 7-8 urte hauetan egon gara lan handia egin dugu, batez ere ereduaren ezaugarriak zabaltzen, erabilera lagapenea zer den, gure kooperatiba ze asmo zituen, zabaldu gizartean, instituzioetan eta edonon.
gero taldea indartzen, eta, bueno, pues hau izan da beste urrats bat, eta oraindik beste erronka batzuk ere, beste erronka batzuen aurrean gaude, ez? Orain eraiki behar da, eta ondoren etorriko da elkarbizitzea, orduan erronkaz, erronkagoaz. Baina, bueno, pues orain ja ikusten dugu, ez? Ja gauzatzen ari dela, errealitatea bihurtzen ari dela 2016an asmoak zirenak. Eta orduan, urrengo pausua zein izango da Itziar? Lanak hasi edo zein da urrengo pausua? Bai, urrengo pausua izango da, orain, claro, bete beharko ditugu hor tramiteak egin beharko ditugu, baina, bueno, ja zai egon garen, obra lizentziaren baimenaren zai egon garen bitartean, lan handia egin dugu arkitekto eta enpresa eraikitzaile batekin, orduan ja proiektua amaituta daukagu, eta espero dugu San Ferminiak ondoren edo ja obrarekin hastea. San Ferminak. Eta, bueno, hori izango da. Itziar, San Ferminak ondoren hasiko duzue obra eta etxea prest bukatuta noizko? Bueno, dena aurreikusitakoaren arabera badoa, San Ferminak ondoren hasiko gara obrekin, eta 2026aren bukaerarako edo bizitzera. Ez dakit, 2016ko gabonak anospatuko ditugun. Ojala baietz. Bueno, ez dugu esan baino... Txantreako auzoan egongo da zuen etxe berria, irakurri dugu albistetan, detaile batzuk, 50 metro karratu inguruko etxeak izango direla, 25 etxe bizitza, okerrezpanago, baina gero izango dituzue tarte batzuk ere konpartitzeko direnak, ezta? Bai. Horako proiektu guztietan badago ezaugarri hori, ez? Baditugu espazio pribatuak edo, pribatiboak gure erabilerarako, eta gure kasuan 25 izango dira, 25 bizitoki gutxi gora bera 52 metro karratukoak, eta hor bat edo 2 pertsonentzako. Badakizue adinekoentzat pentsatuta dagoela proiektu hau, badira beste profil batzuk dituzten beste proiektu batzuk, ez? Baina gure izango da adinekoentzat. Eta fizikoki, izango du beko solairua lehenengo eta bigarrena. Beko solairuan, espazio komunak beko solairuan egongo dira, jantokia, zukaldea, tailerrak, bulegoa, erabilean hiltzeko tokiak, baina hori batez ere harremanak erraztuko dituzten guneak, ez? Eta gero kanpoan ere izango da lorategia eta baratza komunitarioa. Hori da gure asmoa, baratz komunitarioa hor sortzea. Gaur egun ere badago baratz bat hor, hiri baratza, eta horrekin jarraitzeko asmoa daukagu. Eta gero bestetik ere, hori da fizikoki ez nolako izango den, baina bestetik auzoari irekita ez dugu irla bat izan nahi Txantrean, ez? Eta auzoko jardueretan parte hartuko dugu, eta areto bat, badaukagu areto bat auzoak egin ditzaken jardueretarako edo beharretarako. Beraz, interakzioa, elkarren ekintza hori ere badago gure oinarrietan, ez? Gure asmoetan. Badago dela beste proiektu batzuk, eta badago beste bat, etxekonak bat, horrek ere izan du udalaren partetik konzezio, orube baten konzezioa, eta horiek ere egongo dira orain tramitatzen obra lizentzia, eta pixka bat guk eman dugun urrats hori ere, beraiek ere lortuko dute segituan. Orduan, badira gero beste proiektu batzuk, gauza da, txekide izango dela lehenengoa, baina, etorkizuna badago ereduan, eta hori da igual importantera. Beraz, Itziar errandugu, Nafarroako lehen etxe kooperatiboa dela zuena, badakigu eta errandiguzu bigarren bat ere badagola bidean, eta ea zuena adibideak balio duen bertze udalerrietako udalak ere horrelako proiektuei ateak irekitzeko, eta mila esker. Ez horregatik, hori espero dugu, beste proiektu batzuk ere guk lortu duguna lortzea. Eta hortan lan handia egiten ari gara ere. Ez dugu deskonektatuko, esan nahi dut, borrokatuko dugula eredu hau zabaltzen eta beste proiektu batzuk ere aukera hau izateagatik.
Ba, estimatua, zuek bidea irekitzen jarraitzen baduzu Itziar. Mila esker. Venga, ez horregatik. Aio. Agur. Agur, horrengo arte. Iruindar berriak, Josu Marti eta Maite Birarterekin. Editorialaren tartea 7:23 minutu direnean, immatrikulazioaren aurkako borrokak ez du etenik, hala da gaurkoan etxe honek dakarrena. Xetasunak Jon Telleriak. 2024aren amaieran Nafarroko Udalerrien Federazioak eta Nafarroko Gobernuak elkarlan akordioa sinatu zuten Eliza Katolikoak inmatrikulatutako ondasunen inguruko ikerketa egiteko. Argitzeko, norenak diren ondasun hoiek eta jabegoa publikoa balitz dagokien jabei izultzeko. Hoietako gehienak udalerri eta kontzejuenak ziren. Ikerketara 123 udalerri batu dira dagoeneko eta gehiago izatea espero da. Agoitzen hasida azterlana 7 ondasun ari dire ikertzen. Nafarroko Gobernuaren datuen arabera, pasaden mende hasieratik ia 3.000 ondasun egin ditu bere Eliza Katolikoak. 1956ko legedia frankista baliatu zuen lehenbizi, 1988an Aznarren Gobernuak egindako hipoteken legearen moldak eta gero. 2015an aukera hori galdu zuen ondasunaren defentsarako erakundeek Eliza egiten ari zen harrapaketa salatu ostean. 2022an Espainiako Gobernua eta Eliza eskandalua gainditzen saiatu ziren, akordio bat sinatuta, non Elizak aitortzen baizuen 1000 inmatrikulazio oker egin zituela, 1988tik Espainiako estatuan gauzatu zituen 35.000etan. Hoietatik 74 ziren Nafarroakoak eta 8 Euskal Autonomia Erkidegokoak. Nafarroaren kasuan, Elizak esan zuen ez zituela itzuliko, dagoeneko salduak omen zituelako. Honek erakutsi zuen, akordio hori itxurak ere utzi izan zela. Estatuaren eta Eliza Katolikoaren arteko lagunkoikeria ikusita, espolioari aurre egiteko ardura udalerri eta kontzejoen esku geratu da, hala beharrez. Baliabide gutxirekin, baina ondasunaren defentsarako plataformen babesarekin, Elizak modu okerrean bere egin duen ondasun komuna berreskuratzeko borrokak ez duetenik. Kioskora jaitsi eta gaurkoan egunkarietan zer ikusiko duzuen kontatuko dizuegu segidan. Garan gaur orrialde osoko argazkia Pepe Mujika gari da agurtzen eta lehen plano batean. Pepe Mujika mundua mugiarazi zuen gerrilaria da titularra. Gehigarri badak gaurkoan Garak Mujikaren inguruak. Mundu guztiak ditu Pepe Mujikaren eriotzagatik penatzeko arrazoiak, boteretsuek izan ezik. Euskal Herritarrok betiereko zorra dugu, behin eta berriz gurekin solidario zorrotz eta xamur izan zenarekin. Bere ondareari eustea izango da omenaldirik onena, hala dio azalean. Gehigarri horretan, Denis Merkelelen, Iñaki Sotoren, Gorka Elejabarrietaren, Aritzin Justaren, Agustin Goikoetxearen eta Esprairen artikulu berezitu bana irakurral izango dituzue. Berrian ere biztan da honi eskenitako albistea da, Pepe Mujika ere agari da argazki nagusian, Irribarretxu eta entrevista batean. Iraultzaile apala Pepe Mujika du
goiburu. Gerrilari eta preso politikoa gaztaroan, Uruguaiko presidente zahartzaroan, 89 urterekin zendu da Mujika dio. Beste albistetako bat berrian, Pasaiako EH Bilduk eta EAJak lege aldatzea nahi dutela udalek euskeraz jardun alizateko. Justiziak atzera bota du udalak kale garbitzaileen lanposturako euskera eskakizunen alde jarri zuen helegitea aipatzen du. Deian berriz argazkian Pepe Mujika ageri da, txapela jantzita, esku aurra zabalik, eguzkia jotzen dizunean bezala, begiak, bestu nahian zerbaiti begira egongo balitz bezala. Uruguaiko presidente hoia hilda dio Deiak. Jose Mujika, Uruguaiko presidente izandakoa, Hego Amerikako ezkerrarentzat erreferente politikoa 89 urterekin hilda Montevideon. Deian titular nagusia, euskerazko titula lortzeko bere lekuan azterketa egiteko 8.000 euroraino eskaintzen dutela zenbaitzu dio, naiz eta bazterketa beste pertsona batek egitea oso zaila dean, badela hori eskaintzen duenik delitua dela gogorarazten du Deiak. Eta atletiken gol faltari erreparatzen dio Deiak lesionatuengatik dela hein handi batean. Pepe Mujikari berriz argazki txiki bat eskaini dio Noticias de Gipuzkoak. Argazki nagusian Oiartzabal Realeko aurrelari ageri da belauniko zelaian goiti bera erortzen dio argazkiak. 0-1 galdu zuen Realak anoetan atzokoan Zeltaren kontra. Golik sartzen ez duen Realak 8. porrota izan zuen eta Europari agur esan diola da nabarmentzen duen kontuetako bat. Beste titular batean, Aralarrek kudeaketa plana izango duela 2035 arte eta 3 mendiko pista berri egingo dituztela. Diputazioak eta Enirio Aralar mankomunitateak akordio itxi dutela eta Aralarren finantzaketa eta bazken zaintza bermatuko dituen 10 urteko plana onartu dutela. Bestalde Europa Ligeko Bilboko finalagatik atzo kontatzen genizuen nola Bilbon 5.000 euroraino eskatzen ari diren zenbait hoteletan gaueko. Espero diren 200 hegalditik goratan Donostian ere ia dena beteko dela egun horietan dio. Okupazio 97% da Britainiarren partetik. Diario de Navarran, aipamenik ere zazalean Pepe Mujikari, atzerritarren Espainiako ministeritzaren zerbitzuetako bulego baten kanpoaldeko argazkia buztintxurikoa ageri da, jende ugari bertan hilara egiten. Nafarroan atzerritartasun bulegoa kolapsoan dio, langile falta dagoela eta tramiteak garaiz ez direla burutzen nabarmenduz. Titular nagusia berriz Pedro Sánchezen kontrakoa. Sánchez eta Abalosen arteko mezuek tentsioa hasi dute PSOeko gobernuaren eta Espainiako gobernuaren artean. Exekutiboa gotortu eginda Koldoren kasuaren ondoren WhatsAppik egon ez dadin dio. El Correo berriz Pepe Mujikari titular txiki horietako bat eskaini dio, argazkian berriz Donald Trump aukeratu du. Irribarretxu, Arabia Saudiko jekekin, Riadeko oinardeko printzipe Mohamed bin Salam ezagutu duela dio Trumpek eta 600.000 milioi dolarreko inbertsio bat saldu diola honi armak egiteko inoizko kontraturik haundiena. Beste titular batean Korreon, kontzertatuen 2 ikastetxeren fusioa Bilbon, porrot egin duela eta familiak eta hezitzaileak bakarrik geratu direla. Jesuitina zen bertan bera utzi duela Jesus Mariarekin elkartzeko prozesua matrikula faltagatik. Diario Basko berriz argazkia nagusiena anoetakoa da, nahi eta ezin hori du izenburu Diario Basko. Reala gola jasozuen momentua da, Zubimendi ageri da serre, eta Realak ia guztiz Europari agur esan diola nabarmendu du. Uztailetik bestalde urtean, 20.000 eurotik bera diru sarrera dituzten gipuzkoarrek ez dutela pertsona fisikoen gaineko zerga ordainduko dio titular nagusiak. Zerga ukituen erreformak errenta baxuen presioa jaitsi duela, eta bestetan ez dagoela alde haundirik. Pepe Mujika hilda ezoiko presidente hori dio Diario Baskok, beste titular txikiago batean. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Alderantziz, bueltan da. Tarota, bizipenak, hausnarketak eta beste hainbat aldrebeskeria. Denboraldi honetan, arkano nagusietatik arkano txikietarako jauzi egin dugu.
Suaren eraldaketa eta sorkuntza bidean ariko gara. Bertsolaritzaz, musikaz, elkartasunaz eta indarkeriaz besteak beste. Bi astean behin, ostiraletan, arratsaldeko 7:00, Naiz Irratian. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz Irratian. Bueno, momentu batean egingo dugu, Gipuzkoan eskola kirolarekin gertatzen ari den laburpen moduko bat eta bertako arduradunarekin hitz egiteko aukera ere izan genuen atzokoan, hain zuzen ere Goizane Alvarez Gipuzkoako kirol diputatua baita. Dakizuenez, eskola kirolarekin lotuta sententzia bat atera zen eta honek ez du derrigorrezko egiten eskola kirola, ezbaian jarri da nolabait. Xehetasun gehiago eta argibideak eskatzeko jo genuen beraren kara. Aritz Santamaria. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren sententziak Gipuzkoako eskola kirol eredua ezbaian jarri du. Zehazki bestelako kirol talde batean izena eman ahal izateko eskola kirolean jarduteko derrigortasuna. Halaber, Auzitegiaren autoak Araba eta Bizkaiko eskola kirolak nabarmendu ditu. Derrigortasuna ezagatik hain zuzen ere. Naiz Irratian egonda Goizane Alvarez, Gipuzkoako Foru Aldundiko kirol diputatua. Alvarezek argitu duenez, neurriak ez du eragin handirik izan, eta hurrengo ikasturteko plangintzan lantzen daudela azaldu du. Maiatzak 16 arte eman dugu epea bajak gauzatu izateko. Lehenengo momentu honetan ez dirudi jada kursoa bukatzen ari dela intzidentzia haundirik edo eragin haundirik izango duenik. Gipuzkoako Foru Aldundiak ez du errekurtsorik aurkeztu eta Alvarezek zergatia azaldu du. Kudeak eta arduratsua izan duela argudio. Jada puntu honetara iritsita kaskagorra izatea zela ez, exekuzioaren aurrean 2 hilabete irabazteak ez zuen inongo eraginik, ez zuen arazorik konpontzen, familiai bestalde berriz irekitzen genion ezjakintasun berri bat, beste 2 hilabetekoa. Datorren urteari begira programa berri bat ekingo diotela azaldu du, eta udaletxeekin harremana sendotzeko nahi ere erakutsi du Gipuzkoako Foru Aldundiko kirol diputatuak. Sententziak Arabako eta Bizkaiko ereduak goraipatu dituela aipatu dugu, derrigortasun ezagatik. Alvarezek Gipuzkoako eredua defendatu du. Momentu honetan programari eutsi beharko diogu derrigortasun hori ekuaziotik kenduta eta multikirola sendotuz. Azkenean gure helburu nagusia edo azken helburua da neskamutiko guztiek bi jarduera fisikorako aukera izatea, bai kluben bitartez zuzenean eta bai multikirolaren bitartez. Eta beste batzuk biak uztartuz. Eskola kirolean parte hartzen duten gazteei galdeketa egin zitzaien, inkestak ekarri zituen ondorioak izan ditu izpide, eta jarraikortasunari dagokionez, gurasoei galdeketa maiatzen zehar luzatuko zaiela zehaztu du. Beraien erantzuna eskola kirolarekiko oso positiboa zen, 60%ak esaten zuen bikaina edo oso ona zela eta beste 20% ona zela beraien esperientzia eskola kirolean. Gipuzkoako Foru Aldundiak aurrerantzean eskola kirolak 60 euroko gastua izango duela aurreikusi du. Dena den murrizketa ez da 2026-2027 ikasturteraino gauzatuko. Alvarezek zergatia azaldu du. Lehenengo gauza arkitektura ekonomikoa eta finantziara berregitea dela daukagun sistemarekin, ezin dugu kuota murriztu batetara eta ez da doakotasunera joan. Sistema ez legokelako horretarako egokitua, beraz urte honetan zehar, 25 eta 26 urtean zehar, kostua berdina izango da eta ordainketa sistema berdina izango da.
Beraz, 2026-2027 ikasturtetik aurrera familiek 60 euro ordainduko dute. Albarezen hitzetan irisgarria den prezioa. Herena baino gutxiago ordainduko baitute. Zaurgarri egoeran dauden familiei doakotasuna eskainiko zaiela azpimarratu du Albarezek. Azken momentuko adostasun politiko zabala lortzeko gaia batzar nagusietara eraman dute. Albarezek azaldu duenez, Gipuzkoako eredua jokoan dago, ez Foru Aldundiaren eredua. Pero duguna da ikuspegi guztiak jaso, sensibilidade guztiak uztartu eta eredu solidario universal bateratu bat eruntz joan alizatea, egonkorra eta baita ere guztiei erantzun bat ematen dienan, eskamutiko guztiei erantzun bat ematen. Bueno, eta jarraian, entzungo dugu Silvio Rodríguezek eskainitako abestia duela 3 hilabete publikatu zuena, naiz eta lehenago idatzia izan. Pepe Mujikari eskainitako abestia duzue honakoa. Querido Pepe, este es mi saludo desde Cuba a ti y a Lucía. Estos versos los compuse en el 2009, cuando te escuché decir algunas cosas. Hace unos días los terminé y les puse esta música que vas a escuchar ahora. Un poco motivado por el llamamiento de León, de nuestro querido León Gieco. En fin, un abrazo infinito. Más por venir. Se fue por donde vino, se fue por donde vino. Aprendizaje triste, pero no mi destino, pero no mi destino. Jamás soñé venganza, ni prolongué lamentos, presentí la esperanza tras la sombra del viento. Y me crecí de todo, lo bueno y lo terrible, lo bueno y lo terrible, escudriñando modos de ensanchar lo posible, de ensanchar lo posible. Supe arrancarme clavos y seguir sonriente, no quise ser esclavo de una cuenta pendiente. La vida se hace breve para hacerla mejor, para hacerla mejor. Espero que quien quede viva para el amor, viva para el amor. La vida fue a mi lado por donde supe ir, la vida fue pasado, pero más por venir. Hortxe beraz, Silvio Rodríguezek publikatutako kantu hori. Beste bat ere izan da azken orduetan Manuel Garziak ateratakoa, Pepe Mujikari eskainitakoa. Siempre fuiste a pie a aquellos lugares donde se posaba el corazón, sobre flores que son inmortales, porque su perfume era el amor, el amor.
mucho el dinero, más para perderlo tal vez sí, entre los bolsillos y agujeros que la vida trae de por sí. Matecito de Uruguay con hierba de allá, y en el cielo apareciendo siempre una estrella. Uruguay, guay, ay, ay. Nace un segundo y muere otro, así trenza el tiempo su verdad. Del cadáver de cada minuto se alimenta otro sin parar. El amor sagrado es tan humilde, y es que nada queda en realidad, solo aquella luz resplandeciente que tú me entregaste al caminar. Sombra y luz trenzadas en el aire, nada más será la humanidad. Un punto de fuga cuando naces y la muerte un parto al más allá o más acá. Matecito de Uruguay con hierba de allá, y en el cielo apareciendo siempre una estrella. Uruguay, guay, ay, ay. Ajopa, jopa, jopa, Hortxe beraz, bi kantu hoiek gaurko egun berezi honetan, Pepe Mujika oroitzen ari garen egun honetan ekarri nahi izan duguna. Iker Gurrutxa gaurkoan ez du gurekin, baina bidali digu kantu bat, 2003ko Tatu izeneko baten kantua, Tatu artista, kasu honetan Rigan, Letonian egindako Eurovision hartan errusiarrak Volkova eta Katinak egindako kantua, LGTBI eskubideak aldarrikatuz hain zuzen ere. Horixe entzungo dugu 8:00 bidean. Перехочет, кто-то закрутит провод на клеммы, кто-то замутит новые темы, кто-то понты, а кто-то маньяк. Не верь, не бойся,
hau afizio edo ofizio saioa dugu, eta nondikan eratorri zaizun bilo-bila proiektua, hau da txikitatik, abeltzaintza proiektu bat da. Bai, hau ez da etortzen txikitan izan nuen idei batetik, amets batetik, ez da hasierako gaztarotik, bai egin dituela nekazaritza ikasketak, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, baina bertan ez digute horrelako bide aukerarik erakusten, eta gehiago zentratua dago batez ere industria agroalimentarioan batez ere. Joan nintzen Belgikara, bertan ezagutu nuen animalietologia, asko gustatu ditzaidan, nahiko argi ikusten nuen niri animalien kontuak erakartzen indutela, eta bizitzaren bueltak Nafarroara itzuli eta irakaskuntzan hasi nintzen, 6 urtez. Hori ibili naiz, baina beti lehen sektorea erakargarri egiten zitzaidan, beti hori arantzatxo hori hor barnean, eta orain dela iparralde nengoenean ezagutu nuen moher ongora hazkuntza bat ezagutu nuen, eta oso ekoizpen polita iruditu zitzaidan, animaliak ere asko erakarri ninduten. Iparralden mugitu nintzen giroan laborantza giroa zen, eta ikusten nuen nola hemen ez da oso ohikoa gazteak familian etxetik jaso ez bali madute etxaldea, ez da oso ohikoa instalatzea laborantzan edo aktibitate bat hastea, aldiz hor askoz ere ohikoagoa da. Zure ahontzen antzera burugogorra zarela orduan. Bai, nik uste baietz, esan daitekela bai. Ofizio eta afizio, naiz irratian. Larunbatetan, arratsaldeko ordu 2. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Pepe Mujica hilda mundua hunkitu zuen gerrilaria. Uruguaik negar egiten du gaur, txikitasunetik mundu hobeago baten alde lan egin daitekela pentsatzen duten herri eta pertsona guztiek bezala Oinatzaiz-Buru, egunon. Egunon Peli eta entzuleak, landara eta nekazede begira hasi zen Uruguai hobeago bat nahi zuen gaztea. MLN Tupamaroen hiri gerrilan sartu eta espetxean 14 urte pasata, Frente Amplioren aktibo nagusia izan zen. Senatari izan ondoren politika egiteko eredu berri bat finkatuz, presidentetzan izan zen 5 urtetan. Dicen que yo soy el presidente pobre. No, yo no soy presidente pobre. Pobres son los que quieren más, los que no le alcanza nada, esos son pobres. Porque se meten en una carrera infinita. Entonces no le va a dar el tiempo de la vida ni nada. Yo tomo la austeridad como camino y el renunciamiento liviano de equipaje para tener tiempo para hacer lo que a mí me gusta. Horren ostean eretzen geldituare gutxiago isildu bidegabekeriak iruditzen zitzaizkionaren aurrean. Beti elkarrezketa lehenetxiz herritar xeak aurrez aurre jartzen dituen indarkerien aurrean. Gaurko albistegi honetan Pepe Mujica zenaz luze eta zabal hitz egiteko aukera izango dugu Egoi Belategi lankidak utzi digun erreportaiarekin. Osasunitunaren lantaldeak Osakidetzako politika privatizatzaileak lehengoratzea eta osasun publikoaren autosufizientzia sustatzen hartu du. Satxek Labe Komisiones Obrerasek UGT Bilduk Zumarrek eta Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte langintzaren elkarguak osaturiko lan mailak onartutako proposamena dioenez, Osakidetzak baliabide propioen bitartez eskaini beharko du zerbitzua, progresikoki arlo pribatura bideratzen dituen baliabidea murriztuz. Eta Lakuako gobernuarentzat garrantzitsua da, Iratxe Sortzabal torturatu zutela onartzen duen sententzia. Es una decisión sin duda importante en el ámbito de los derechos humanos y desde el Gobierno vasco estamos, como no puede ser de otra manera, a favor del reconocimiento de los derechos. Kazetarien galderei erantzunez egin ditu adierazpenok Ubarretxena gobernuko bozeramalea Jaurlaritzak giza eskubideak aitortzeren alde dagoela eta gogorak jorratuko duela afera. Eta Espainiako poliziak tiro zil eta 58 urtera, Iruñeko udalak omenaldi egin dio, astearte honetan Jose Luis Cano Perezi, Engeru Cano Anaia. Un aniversario más, sino el inicio de un cambio hacia la verdadera reconciliación con nuestro pasado, donde cada vida perdida y cada injusticia cometida sean reconocidas y reparadas.
La memoria de nuestro hermano y de todas las víctimas merece ser honrada con la verdad y la justicia que nunca les han concedido. Lan arloan berriz esango dugu Bridgestone multinazionalak Basaurinduen lantegiko beharginek ostiralean erabakiko dutela bozketa bidez zuzendaritzak mahai gainean jarritako azken proposamena onartzen duten ala ez. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen arabera, zuzendaritza mahai gainean jarritako azken dokumentua baditu alde positiboak eta printzipioz begionez hartu dute eskaintza. Ela berriz eskaintzaren kontragertu da eta greba eta mobilizazioen bidez presio egitearen alde jarraitzearen alde azaldu da. Eta kirol kontuetan ere aipamen bat egin beharra dugu. Europarako bidea ezinezko ari zaio jartzen Realari bart utxeta bat galdu baitu Zeltaren aurkatxean. 6 partida daramatza talde txuri-urdina garaipenik gabe eta tarte horretan 2 puntu besterik ez ditu lortu. Pausoz pauso ia heldu ezin ari zaio geratzen Realari Europako txartela errepikatzeko aukera. Haien Muñoz. Oso partidu gogorra izan da, ez da dena eman dugu. Haiek haien aukera aprobetxatu dute eta guk era guztietan insistitu dugu, baina pena partida aurrera esateratzea eta sentsazio honekin jutea. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik, oinatz? Oztopo nagusirik ez, istripurik ez, baina bai hirian bueltan Gasteiz, Bilbo eta Donostiaren inguruetan trafiko astuna dela eta bastante autopilaketa dezenteak ari dira izaten momentu honetan. Adibili hiriburuetatik igaro berri izanez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak Ikerri Barruzeak. Giro ezegonkorrarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere. Goizean zeruan erdimailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira, baina ateri egongo da eta giro lasaia nagusituko da. Bailara batzuetan goizpartean behelainoa agertuko da, baina goizean zehar jasoko du. Eguerdirako ordea berriz ere hodeiak ugarituko dira eta arratsaldeko lehen ordutik aurrera zaparrada giroa nagusituko zaigu. Zaparradak edonon emango dira, baina beti ere aukera handiagoz lertuko dira zaparrada hauek mendikate nagusien inguruan eta baita ere goixurialdean non ez den baztertzen tarteka ekaitzak jotzea ere. Haizeak egotik ahul joko du goizean, arratsaldean iparraldekoa nagusituko da, temperatura minimoak eta maksimoak antzekok jarraituko dute, minimoak 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauri isurialdean 17 eta 20 gradu bitartean eta hego isurialdean 16 eta 22 gradu bitartean, temperatura freskoenak Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, eta altuenak aldiz, Erriberan. Joarra Izpurua teknikan maiatzak 14 dugu asteazkena. Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zuk aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen. Soy Luis y me voy a poner la chapa de Belarriprest. Bezeroei eta lankidei neri euskaraz hitz egitera animatzeko. Euskaraldia. Eusko Jaurlaritza. Badator itzulia. Demi Bollerin, Anna van der Breggen, Cecil Uttrup Ludwig edota Misha Bredewol. Usoa ostolaza, Ane Santesteban naia mondarain edota idoia eraso. Munduko eta Euskal Herriko ziklista honenak prest dira gure errepideetan lehiatzeko. Ostira lontatik igandera jarraitu itzulia naiz irratien. Egunero, 12:00 ordubietara. Ederra izango da. Informazioaren aria. Pepe Mujica hilda, mundua unkitu zuen gerrilaria. Guztiok Uruguaiko presidentearen heriotzagatik penatzeko arrazoiak boteretsuek izan ezik. Euskal Herritarrok ere betiereko zorra dugu behin eta berriz gurekin solidario zorrotz eta xamur izan zenarekin. Bere ondareari euste izango da, omenaldiriko berena. Euskal Herrian harreman estua izan du urte luzez ezker independentistak Uruguaiko Frente Zabalarekin. Arnaldo Otegi EH Bilduko ideazkari nagusia izan da doluminak ematen lehenetakoa. La vida está llena de tropezones y de fracasos, pero es hermosa. Vivirla al tope, con generosidad. Quiero progreso material, pero quiero antes que nada el amor a la vida.
porque el crecimiento económico no puede ser una finalidad, tiene que ser un medio. Lo fundamental, cómo pasa la gente por la vida. Bere mugimendu politikoak haren esana gogoratu osatu duen bideo memoriala zabaldu zagurtu du Otegik Mujika. Bereare baden Euskal Herriak ez duela inoiz ahaztuko esanaz eta eskerrik asko lagun idatzita. Los amigos. Arlo instituzionalean berriz, Maria Txibite Nafarroko lehendakariak ere xamurtasun mezuan Mujikarentzat politikaren garun argietako baten agurraz mintzo zen. Txibite erreferente politiko eta pertsonal gisa zuela gehituz. Europan isilunea gehiago izan dira agur mezua, baino nabarmentzeko Espainiako presidentearen mezua mundu hobe baten alde Mujikak egindako bidea goraipatuz eta Europako eskuinean ere salbuespena Espainiatik. Alberto Núñez Feijóo PPko buruak arekin ateratako argazki bat elkarbanatuz hitz onak izan dituelako Uruguaiko presidente ohiarentzat. Hego Amerikan izan du Mujikaren heriotzak oihartzun nagusia, noski eta gertutasun mezuak Brasil, Peru, Kolombia, Mexiko, Chile eta Boliviako agintari nagusiek. Yo me muero como vivir. Yo me muero como vivir. Yo me muero como vivir. Pepe Mujika ez da referentzia soilik politikarientzat, eremu sozial eta kulturalean ere goresmenitzak nabarmendu dira. Jon Maia bertsolariak Silvio Rodríguezen kantu honekin agur Pepe Mujika erraldoia esan da. Mujikari egindako bisita bateko argazki batekin agurtu dere Fermin Muguruzak agur eta ohore esan da. Yo quiero ser a la zurda más que diestro. Yo quiero hacer un congreso del unido. Yo quiero rezar a fondo un hijo nuestro. Uruguaik negar egiten du gaur, txikitasunetik mundu hobeago baten alde lan egin daitekela pentsatzen duten herri eta pertsona guztiek bezala, zendu baita Montevideon Jose Pepe Mujika. Landara eta nekazariei begira hasi zen Uruguai hobeago bat eraiki nahi zuen gaztea. MLN Tupamaroen hiri gerrilan sartu eta espetxean 14 urte igaro ostean Frente Amplioren aktibo nagusia izan zen, senatari izan ostean politika egiteko eredu berri bat finkatuz, presidentetzan izan zen ere 5 urtetan. Horren ostean ere, ezen gelditu are gutxiago isildu, bidegabekeriak iruditzen zitzaizkionean aurrean, eta beti elkarrizketa lehenetxiz, herritar xeak aurrez aurre jartzen dituen indarkeriaren aurrean. Urtek aurrera ginela, sakondu zuen euren arbasoen lurraldean, Euskal Herriarekin zuen harreman astutuz joan zen, naizekin zuena bezala. Yo pienso que la lucha es eterna. Nos está bailado llegar a un paraíso, que esté todo arreglado. Porque además sería terriblemente aburrido. Vivir sin causa no es vivir, es vegetar. 2023ko maiatzean naiz gunearekin egin zuen bat, ametsak beti mantentzearen beharraz hitz egin zigun eta baita borroka sozialik gabeko mundu baten zentzugabekeriaz. Armak aspaldi utzi zituelako Mujikak ez zion ordea inoiz utzi borrokari. Egoi Belategi. Qué tristeza, la pobreza y el rencor. Dice mi padre que ya llegará desde el fondo del tiempo otro tiempo. 2024ko apirilean atzeman zioten esofagoko minbiziaren ondorioz hilda Jose Mujika Uruguaiko presidente ohia edo Pepe. Gertukoek eta jarraitzaileek beti deitu izan dioten modura. Lo que pido que me dejen tranquilo, que no me acosen con entrevista al pedo, ni nada más. Se terminó mi ciclo hace rato. Sinceramente me estoy muriendo. Y el guerrero tiene derecho a su descanso.
Montevideon zendu da, jaio zen hiri berean 2025ko urtarrilean gerlariek merezi duten atsedena aldarrikatu ostean, Uruguaiko hiriburuko kanpoaldean zuen txakra, xume, baina ospetsu hartan ia bizitza osoan zehar parean izan zuen Lucia Topolanski adiskidiaz lagunduta. Bere azken urtei begiratuta, bere ospea bereziki Uruguaiko presidentetzan egindako lanari eta beti humiltasunetik izan duen hitz egiteko ezoiko gaitasunari lotuta daude. Esaldi sinpleak bai, baina sakoneko errealitate bat salatu nahi dutenak. Dicen que yo soy el presidente pobre. No, yo no soy presidente pobre. Pobres son los que quieren más, los que no le alcanza nada, esos son pobres. Porque se meten en una carrera infinita. Entonces no le va a dar el tiempo de la vida ni nada. Yo tomo la austeridad como camino y el renunciamiento liviano de equipaje para tener tiempo para hacer lo que a mí me gusta. Gurean, miresmen politikotik hasi zen akaso peperekiko maitasuna. Arkordea, beti izan zuen argi nondik zetozen arbasoak badagoela Euskal Herri bat ere, eta al zuen guztietan gurera begira izan zen, edo gure berri ematen Latinoamerika eta munduari, Unasurren bilera famatu hartan gertatu bezala. Soy un paisano medio atravesado. Y el único mérito que tengo... El único mérito que tengo es ser un poco vasco, terco, duro, seguidor, constante. Montevideoko Paso de la Arena barrutean jaio zen Mujika 1935ko maiatzaren 20an. Aitaren aldetik zituen euskal erroezarago Liguriarra zen amaren aldetik. Familiako kideak izan zituen Uruguaiko orduko bi alderdi nagusietan. Landaguneko nekazarien interesak defendatzen zituen alderdi nazionalean eta Europako idei ilustratuak Montevideotik estatu osora edatu nahi zituen alderdi koloradokoa. Jasoko zuen zerbait bi alderdietatik eta alderdi nazionaleko gaztedietako buruetakoa izatera helduko zen Mujika, baina azkar utziko zuen hau Unión Popular edota Uruguaiko herri batasuna sortzeko gaztetik izan baitzuen harremana langileriarekin. Izan ere, 7 urte eskas zituenean haren aita hil zen eta klase ertain basuko famili bateko kide izan da, azkarekin zion lan egiteari amari laguntzeko, besteak beste, loreak saltzen. Hezkuntza osoa ikastetxe publikoetan egin ostean, goi mailako ikasketak abiatu zituen, baina ez zituen hauek amaitu, giro politikoan murgildu baitzen erabat. 20. mendearen hasieran Uruguai gainontzeko bizilagunetatik bereizi zuen ondare basistatik aldentzen ari zen herrialdea 60. hamarkadan, desberdintasun sozialak handitu zioa zen, baita errepresio politikoa eta honen ondorioz, langileria antolatzen hasi zen eta honen aurrean gobernua militarizatzen. Testuinguru honetan kubatar iraultzaren arrakasta erreplikatu nahian, Raúl Sendikek 60. hamarkadan sortutako MLN Askapen Nazionalerako mugimendu Tupamaroarekin egin zuen bat Mujikak. Oian, baso edo mendate esanguretsurik gabeko herrialdean, adiskideen etxeak, lantegiak eta estolderia izan ziren gerrillari hauen babesleku. Naiz eta Mujikak argi utzi zuen 1987an egindako Tupamaros dokumentalean, beraiek ez zirela soldaduak. Más que una guerrilla, somos un movimiento en su origen de políticos con armas. Eta argi zuen ere zertarako behar zituzen arma horiek. Las utilizábamos como una herramienta de finalidad política. El objetivo inicial no es la destrucción de un eventual enemigo, sino que el objetivo primordial es despertar la conciencia nacional. Una cosa es la eventual ilegalidad y otra cosa es la brutalidad, que es una cosa distinta. Bestelako irtenbiderik gabe, armak azken tresna politikotzat zuten gobernu autoritario batek zapaldutako hernia esnatzeko helburuz,
etorriko zenaren jakitun. Klandestinitatean emandako tarte hau Punta Carretaseko espetxetik egindako 2 iesaldi mitikoek markatu zuten. Euskal jatorriko Juan Maria Bordaberri presidenteak 1973ko estatu kolpe zibiko-militarra eman zuenerako gerrillaren jarduera aipatu zuen argudio gisa. Egiari zor, Jorge Pacheco Arekoren agintaldiaren amaierarako 1972an taldea ia desegintzat jotzen zen eta gerrillari ia guztiak preso zeuden, tartean Pepe Mujica bera. Askotan exigitu diote alderdi kontserbadoretatik Mujicari eta oroar MLN-en aritutako guztiei barkamena eskatzea. Gai honen inguruan galdetu zioten duel urte batzuk Uruguaiko El País edabidean. Se lo debo, sí. Que cuando el pueblo uruguayo nos presionó para pelear en la calle, enfrentar la dictadura, no estábamos en cana. Esa es la disculpa que se la doy. Y entonces el pueblo hizo una huelga general, pero con una huelga general no podía parar los milicos. Barkamena eskatu izan dio Uruguaiko herriari Mujicak jakitun zirelako estatu kolpearen une helduko zela, baina heldu orduko jada ez zirelako gai izan herria defendatzeko militarren aurrean. 13 urteko espetxealdi luzearen hasiera baino etzen izango horietako asko inkomunikatuta eta torturapean. Bakardade muturrekoenak zoratzearen ertzera eraman zuela aitortu zuen askotan Mujicak, bere burua lagun bakarra zuela ulertu arte. Luchás por disciplinar la cabeza. Yo estuve 7 años sin poder leer, no me dejaban leer. Entonces tuve que inventarme algunas disciplinas. Y el enemigo más grande lo tenía adentro. Y también adentro tenía el amigo más grande, las dos cosas. Azkenean gobernuak nahi zuenetik oso urrun espetxealdiak master politiko bat suposatu zuen Mujikarentzat. Estar 6 meses atado con alambre, con las manos en la espalda. Irme del cuerpo por no poder aguantar en un camión y estar 2 días o 3. Estar 2 años sin que me llevaran a bañarme y tener que bañarme con un frasco, con una taza de agua y un pañuelo. He pasado de todo. Pero no le tengo odio a nadie. Y le quiero transmitir a los jóvenes. Hay que darle gracias a la vida. Triunfar en la vida no es ganar. Triunfar en la vida es levantarse y volver a empezar cada vez que uno cae. Gracias. Gracias, señora presidenta. Ulertzeko zaila den arren, Hamaika Barrabaskeri pairatu zituena gorrotorik gabe atera zantzulotik eta elkarrizketa zein politika eraldatzaileak bere oinarrietan finkatzeko borondate irmoarekin. Senatua uzten zuen egunean gaztei zuzendutako mezuan borrokari eta erortzeari beldurrik ez izateko eskatu zuen, bizitzan benetako arrakasta jekitzen jakitea delako askotan eroriko baikara. 1985ean espetxetik irten ostean ama bisitatu zuen lehenik eta gauean bere bikotekide eta burkide Lucia Topolanskirekin elkartu zen beste behin ere. Loreak landatzen eta saltzen aritu zen, ume moko bat zenean bezala eta jada bide legaletik egin zuen militantzia politikorako apustua 1971an estatu kolpearen aurretik sortu zuten Frente Amplio edo Fronte Zabalean Mujikaren kasuan, berak eta gertukoek eratutako MPP, Movimiento de Participación Popular zerrendaren baitan. Etzen ohiko koalizio bat, baizik eta ideia erreakzionarien aurkako jarrera partekatzen duten alderdi aurrerakoi eta herritarren arteko konpromisoa barne lanketa handia eskatzen duena, baina ideia atzerakoiei bidea isten diena. Hamarkada batzuk pasata hemen ere koalizio batetik errepikatzen saiatzen ari diren eredua nolabait. 1989an senatari izendatu zuten Mujika eta 2005ean Frontea agintera heldu zenean lehen aldiz Tabare Bazkezen nekazaritza eta arrantza ministro izan zen. Mundu osoan haren izen ezagunagoa egingo zen ordea Pepek 2009ko hauteskundeak irabazi zituenean Luis Lacalle presidente eskuindar ohiaren aurrean. Esta batalla la dieron y la mantuvieron encendida ustedes, queridos compañeros. Por eso, ni vencidos ni vencedores, apenas elegimos. Gobernu buru gutxi sentitu du jendeak Mujika bezen gertuko. Ez baitzuen ezkerretik hitz egiten, ezkerretik politika egin
eta bizi ere egiten zen Pepe. Juntos planarekin etxebizitza publikoa izugarri bultzatu zen, diktadurako agintarien baitako gehiegikeriak baztertzen zituen, iraungitze legea indargabetu zen, Montevideo eta barnealdearen arteko ezberdintasunak murriztu ziren, besteak beste barnealdeko unibertsitate teknikoa sortuz, ondarearekiko zerga martxan jarri zen, abortua eta pertsona homosexualen arteko ezkontzak legeztatu ziren eta kalamuaren ekoizpen eta kontsumoa erregularizatu. Izan ziren ere, dena den kritikatuak izan ziren neurriak, Punta Pereirako zelulosa planta martxan jartzeko prozesua edota krisi sakona pairatzen zuen Plune hegazkin konpainia nazionala istea adibidez. Va a ser una fiesta cívica, que no es una guerra, es un escalón más y que el pueblo uruguayo sabrá lo que tiene que hacer. Uruguain presidenteak ezin dira berrautatu legealdi batetik bestera. 2015ean Tabaré Vázquez bueltatu zen agintera, babes izugarriarekin Mujikak erindako hazien uza berak jaso zuen eta. Askorentzat urrunegi joan zen Mujika, baita fronte zabalean ere, eta alderdi sozialistako Vázquezek berak Mujikaren hainbat lege mugatzen saiatuko zen. Edozen kasutan presidente zen garaian Mujikak ere interes handia pozu zuen gurean, bi aldeetara estutuz joandako harremana. 2013an egin zuen lehen bidaia berea ere baden Euskal Herrira abizena ematen dion musika ezagutzeko. Bere familia ordea Beasengo Astigarreta auzoko musika baserrikoa zen berez eta bertan ere izan zen Mujika bigarren bidai batean. Hasiera batean herrialde honen edertasunak txunditu zuen Mujika, gutxinaka ordea bere jendeak harrapatu zuen. Hemen egindako egonaldietan bertako gizartea, historia, kultura eta eredu ekonomikoa ezagutu zituen lehen eskutik, baita ere noski bertako pertsonak. Politikarian danak ezagutu nahi zuen Mujika, hala egin zuen Urkullu lehendakariak esaterako. Beste batzuk harengana joateko prest ere izan ziren, Arnaldo Otegik eta Gorka Elejabarrietak egin bezala besteak beste. Tarte guzti honetan ere handitu joan zen naizek eta garak Mujikarekiko zuten harremana. Gauzak horrela, urte batzuk geroago berriro elkartu zituen edabideak Otegi eta besteen bat lagun, tartean Gara eta Naizeko zuzendariak Iñaki Soto eta Ane Urkiri, oraingoan modu telematikoan Semilla Salviento liburuaren aurkezpena zela eta. Es un placer poderlos saludar a la distancia, darles un abrazo. Yo no soy otra cosa que un viejo paisano con algunas lecturas y que se ha gastado unos 70 años militando. Mario Matzeo eta Carlos Martel kazatariek idatzitako gerrillarioiarekin izandako elkarrezeta politikoen bilduma dugu Semilla Salviento eta itzaurrea Otegi arduratu zen sinatzeaz. Montevideotik Donostiako naiz gunearekin konektatu zen Mujika eta bere ezaugarri den lasaitasunarekin gaztek kausa iraultzailean duten zereginari buruzko hausnarketa batzuk egin zituen. Y así sucesivamente. Pero el premio está en el compromiso de la propia lucha, porque nos damos una causa para darle un sentido al milagro de vivir y de existir. Gazteak beti interpelatuz, hauei aukerak emate aldarrikatu zuen Mujikak, hauek era berean, etorkizuneko gaztei aukera bera eskaini beharko dietelako. Belaunaldiak bata bestearen atzetik datozelako, bakoitzak bere aldaketa eta gabeziekin. Borroka da ordea beti mantenduko dena. Yo pienso que la lucha es eterna. Nos está bailado llegar a un paraíso, que esté todo arreglado. Porque además sería terrible. Gelitu gaitezen amaitzeko Mujikak aipatutako etengabea eta aldakorra den denbora lerro horretan. Heriotza aurrez aurre dugunean eta atzera begirakoa egitea dagokigunean, gure bizitzari zentzu eman diotenak ez direlako izango, pilatu ditugun ondasunak, menperatu ditugun gizakiak edo lortu ditugun garaipenak. Gelditzen zaizkigun giza harremanak zein oroitzapenak. Behar izan gaituzenean eman dugun babesa eta mundu hau zertxobait hobeagoa izan dadin norberaren interesetatikat bultzatu ditugun borrokak baizik. Horretaz jabetzean ohartuko gara gutxi izan direla Pepe Mujica bezain aberats. Porque una manera de enriquecer el porvenir de la humanidad es aprender sobre nuestros propios cascotes, sobre nuestros propios obstáculos. Amanecer. Dice mi pueblo que puede leer
en su mano de obrero el destino, y que no hay adivino ni rey que le pueda marcar el camino que va a recorrer. En mi país, que tibieza cuando empieza a amanecer. Informazioaren aria, naiz irratian. 3 minutu gelditzen zaizkigu goizeko 8:30 izan daitezen eta aipatuko dugu goiz honetan ere Osasun Mahaiko lantaldeak Osakidetzako politika pribatizatzaileak lehengoratzea eta osasun publikoaren autosufizientzia sustatzea onartu duela aldeko 7 botorekin eta kontrako 2rekin. Erabakia gaurko bileran ofizialein beharko dute. Satxelabek, Komisiones Obrerasek UGTek, EH Bildu Sumarrek eta Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte langiltzaren elkargoak osaturiko lan mailak da, Osakidetzako autosufizientzia areagotzea onartu duena gizartearen beharrei erantzun alizateko. Horiek ala berrezkotzat jo dute, inbertsio publikoa sustatzea eta privatizazio politikak atzera egitea. Proposamena dionez, Osakidetza baliabide propioen bitartez eskaini behar du zerbitzua, progresiboki arlo pribatura bideratu diren baliabideak murriztuz. Ekimenaren sustatzailek oztopoak izan dituzte, osasun itunaren batzordearen dinamizatzaileek haue beste testu alternatibo bat aurkeztu dute, baina azkenean honek ez du aurrera egin. Eta funtzio publiko medikuntza zein gizarte langintza sektoretako langileak greban izan dira astearte honetan Ipar Euskal Herrian. Sindikatuek frantses gobernuak 2026ko aurrekontuaren prestaketan hartu duten norabidea salatzea dute xede. Des politiques budgétaires imposées ces dernières années sur le plus imposant. Lab, CGT, UNSA, FSU, Soliders eta CFE, CGC sindikatuek besteak beste lan baldintzak hobetu eta soldata duinak bermatu daitezela aldarrikatu dute. François Bayruren gobernuak aurreikusitako aurrekontu orientazioa gaitzetsi dituzte eta beldur dira enplegu murrizketa masiboak etorriko ote diren. Aipatuko dugu ere, desobedientzia ez dela delitu aldarrikatu dute Arostegiako epaiketaren bezperetan, Arostegiako auzipetuentzat absoluzioa eskatu dute, epaitegietan benetako justizia egongo balitz hori ez luketela onartuko esanez. Gogoratuko duzu Lekarozen nola egin asmo zuten golf zelaia luxuzko hotela eta 258 txalet. Ari aurre egiteagatik, egitasmoaren kontra protesta egiteagatik, Nafarroako auzitegi nagusian, 7 lagunen kontrako epaiketa izango da datorren astean. Kartzelako bidean jartzeko arrisko dutela nabarmendu dute. Batzandarrak aurka agertu dira behin eta berriz, baina UGP moduan tramitatuz, erabakimena eta hitza kendu zaizkie. Ahoan mozala. Talde kriminala osatzea leporatzen diete, guztira 20 urteko espetxe zigorra 56.000 euroko fidantza, baina egoera larriagoa izan daiteke enpresak 43 milioi euro eskatu baitie Nafarroako eta estatuko gobernuei kalte ordain bezala, naiz eta Baztandarrak baina eta berriz proiektuaren kontra gertu, Baztandarren ahotsa isilarazi neutela salatu dute. Manifestua 186 lagune sinatu dute eta elkartasuna adirazi auziperatuei herri batek eginiko desobedientzia zibila ezin dela kriminalizatu. Halaber, kriminalizazio horrek aurrekari kezkagarria sortuko duela adirazi dute adierazpen askatasun eta eskubide demokratikoi dagokionez. Eta Nafarroko Eliza Katolikoak bere egindako erekinak ikertzen hasi dira udalak, udalerrien federazioaren ekimenez, 123 tokiko entitatek abiatu dute dagoeneko azterlana. Jon Telleria. Azken hamarkadetan ehunka eraikin bere izenean erregistratu ditu Nafarroko Eliza Katolikoak, bereak direnik oso zalantzazkoa denarren. Nafarroko gobernuaren arabera, ia 3.000 ondasun erregistratu ditu Elizak azken hamarkadetan. Herene inguru dira Eliza edo ermitak eta hauei loturiko eraikinak, gainerakoan denetik dago. Askok salatu dute urte hauetan guztietan Elizak bere estena eskuratu duela inmatrikulazio hoben bidez, eta orain ondasun hauen egiazko jabetze ikertzeko ekimen abiatu dute. EH Bilduren eskutan dagoen udalerrien federazioak eta Nafarroako exekutiboak hitzarmena sinatu zuten iaz ondasun hauen egoera aztertzeko. Elizak ez du elkarlanerako borondaterik azaldu, baina eurenak ez diren ondasunak erregistratu badituzte barkamena eskatzeko prest omen daude, hala zioen martxoan Florencio Rosello hartzapezpikuak.
Y si un juez nos dice que esto no está bien y que no nos pertenece, yo pues gustosamente devolvería porque no quiero nada que no sea nuestro y es más, y estaría dispuesto pues a pedir perdón. Agerikoa da Elizak herriarenak ziren milaka ondasun bere izenean erregistratu dituela, eta Xabier Alkoaz Tafaiako alkate eta Nafarroko Udalerrien Federazioko presidenteak egingo duten azterlana historikoa izango dela nabarmendu du astearte honetan. Dagoeneko 123 udalerrik egin dute bat ekimenarekin, eta helburua da Elizak bere izenean erregistratu dituen ondasun hoien izaera komunala egikaritzea. Un patrimonio que, como establece nuestra legislación foral, es inalienable, imprescriptible e inembargable. Ez dute bide erraz izango, txinaurri lana izango delako banan-bana Elizak bere egin dituen eraikin hoien jabego herritarra demostratzea. Es un trabajo minucioso, es un trabajo que requiere de mucho tiempo, un trabajo de, si se permite la expresión, de rata de biblioteca, un poquito. Agoitzen abiatu dituzten lehen lanak eta harrietan emango dituzte hurrengo urratsak. Kirol aria, naiz irratian. Eta kirol kontuei dagokionez esango dugu, Europarako bideai ezinezko ari zaiola jartzen Realari, Bartutxeta bat galdu baitu Zeltaren aurka etxean. Iraia Kamra, egunon? Egunon, 6 partida daramatza talde txuri urdinak garaipenik gabe eta tarte horretan 2 puntu besterik ez ditu lortu. Pausoz pauso ia heldu ezin ari zaio geratzen Realari Europarako txartela errepikatzeko aukera. Lehen zatiaren amaieran Alfonek egindako golarekin 3 puntuak Galizara eraman ditu Zeltak. Haien Muñoz. Oso partidu gogorra izan da, ez da dena eman dugu. Haiek haien aukera aprobetxatu dute eta guk era guztietan insistitu dugu, baina pena partida aurrera esateratzea eta sentsazio honekin jutea. Reala 12. da orain, 43 punturekin eta partida bat gutxiagorekin, 45 punturekin daude aurretik Valentzia eta Osasuna eta 47rekin Raio eta Mallorca, beste 2 jardunaldi besterik ez direnean falta. Estu aldiatzeran utzi eta Realari esku kolpe bat ere emateko aukera, Alabesek izango du asteazken honetan, 7 aurrera, Mendizorrotzan hartuko du baitu Valentzia. 3 final dituzte Arabarrek mailari eutsi nahi badiote hil ala bizikoak, baina oraingoz euren esku dago dena. Inoren zain egon gabe lehiatu ahal dira oraingoz eta horri eutsi nahi dio Alabesek. Osasuna ostegunean jokatuko du Sadarren Atletikoren aurka 7 aurrera eta jardunaldiak Atletikek itxiko du Getaferen etxean ostegunean bertan 9:30 aurrera. Eta buruz-buruko txapelketan hautatuak daude, Altuna eta Lasoren arteko partidarako pilotak. Iaz final laurdenetan markatu Lasok airean eraman zuen amezketakoa, baina Altunak odolkiak ordainetan eman zizkion finalaren egunean. Atano 3. material aukeraketan etzen aitzakeriak izan, ez da izango ere Unai Lasok belaunean dituen arazoengatik. Bada denboraldi bat molestikin, baina deskantzatzen ari naiz. Espresiki deskantzatu eta entrenamendu gutxi egin, gero partidura ongi iristeko ez. Azkenean hori ongi joaten ari zait, partidu askotan eta hola erabaki dut. Jokin Altunak ere antzekoa kontatu ditu final herrietan Lasorik onena espero duela onartu du. Egun handie, sari handi izango irabazte honantzako eta partidu oso garrantzitsu, azken semifinal bat. Partidu oso zaie eta oain arte txapelketan behak isto maila eman dut eta aurkari oso gogorra izangoa, baina pres nau, momentuz zaiek pasatut eta horrek indarra emateit eta gogo handikin. Guzti hauekin aditzen era, eskarrik asko Iraia. Bihar arte. Zenbatetan pentsatu duzu, zure etorkizuneko etxean? Nik askotan. Nere esku egongo balitz, nere etxeak 2 logela izango lituzke. Lan egiteko beste gela bat, egongela eta sukalde handi bat. Baina egoera latza da, etxe bizitzari dagokionez. Edo hori diote. Egia esan, naiz gaian aditua. Egun okertzen didaten gaietetik urrun mantentzeko joera izaten dut. Eta uste dut, naizela bakarra, ezta? Baina ezin dugu horrela jarraitu. Eta horregatik erabaki dut adituengana jotzea. Hausnarketarako tartea da hau. Pasa eta jarri eroso. Ongi etorri Lubakian podcastera.
Bigarren kafearen eskutik, Lubakian podcasta, Naiz Irratia. Badator itzulia. Demi Bollerin, Anna van der Breggen, Cecil Uttrup Ludwig edota Misha Bredewol. Usoa Ostolaza, Ane Santesteban, Naia Mondarain edota Idoia eraso. Munduko eta Euskal Herriko ziklista honenak prest dira gure errepideetan lehiatzeko. Ostira lontatik igandera jarraitu itzulia Naiz Irratien. Egunero, 12:00 ordubietara. Ederra izango da. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zigarra, elkar helduta biterdi gara, batera biterdi gara. Argi printza bateko punturdin zurbil baten, milaka milioi txiki dituzte handi gutxik jaten. Posible da beste mundu bat baino ez da esaten, ez da opakeik baldin bada ogerra klasen arten. Espainetan kolore falta, tardarke zurrak, biztia beti da biztia naiz aldatuko. Zuk heldu bat, nik beste bat, orain abiatzeko bagara lau, nahi beste gau, nahi beste gau. Zuk ardoa, nik zilarra, elkar helduta biterdi gara, batera biterdi gara. Lau zortzi bat, bi, lau zortzi bat, bi, lau zortzi bat, bi.
lau zortzi, 16 bakoitzari bere beharren arabera, bakoitzak daukana jarri, denak ea eta bakarrak, inorez da bat bakarrik, zure askatasunak askatzen hauni. Zure berdina ez da zure txaia, lakuntzan gaude, aizpata nahiak, bide nezuzteko bide bakarra, auzolanaren indarra. Badatorotza nik beste bat, oraina bilatzeko bagara lau, nahi beste gau, zuk ardoa, nik zilarra, elkarrelduta biterdi gara, batera biterdi gara. Bat, bi, lau, zortzi, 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 bat, bi, lau, zortzi. Amabiak puntuan entzule ongetorri naiz irratian informazioaren ariaren bigarren edizioan zaudea. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu naiz irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12tatik aurrera informazioaren ariaren bigarren edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Ondoren berriz ere bajendez betetzen poliziak ustu egin du. Plaza ikusten ari naizenez gainezka dago, baina hori Peli kontatuko dugu. Peli, kaixo, egunon berriz ere. Egunon Oinatz, egunon entzuleak. Hain zuzen. Astelenetik ostiralera eguerdiko 12tan informazioaren ariaren bigarren edizioa. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian. Azken aste hauetan, nabaritu dugu udaberriaren eragina handiagoa dela, euri albo batera utzita, temperature gora egin dute, larreak eta frutarbolak lorekin ikus ditzakegu eta hauen artean erleak ere badaude. Seguru aski dakizuen moduan, azken garai hauetan erleak ez daude unerik goxoenean, parez pare bai dute listor asiatikoa, eta honi aurre egiteko, Gipuzkoako txoko ezberdinetan, antolatzen hasiak daude, trampa jarri alizateko, eta gehiago jakiteko gurekin dauzkagu Nestor Uranga, Tolomendi, Landa Garapen Elkarteko kidea, eta Matin Jauregi, Balerdipeko erletako errezaina. Egunon? Egunon. Beno, zuek ere nabaritu duzue udaberriaren baitan temperatura goxatzen ari direla edo, Matin, honek nola eragiten du erlea zaintzan? Bai, noski azkenen garaia da epeltzen hasteko, loraldi bete-beten daude, ointxe akazi lorea pasa da, eta hoi erlauntzatan notatzea. Aldiz parez pare duzuena, listor asiatikoa da, ez dakit, aurten nolako izaten ari da, intsektonen presentzia? Egia esan, aurten izan da, lehenengo urtea egin dugula Tolosaldean tranpatze bateratu bat, urtero egin izan dena Tolosaldean izan da biozidakin kabien akatzea edo deusestatzea, eta hau gehiago eman izan da udazkenean. Listorraren prozesuan udaberrian hasten da letargotik atetzen da, eta orduan hasten da kabiak egiten, eta horixe. Aurten izan da lehenengo aldia egin duguna tranpatzea, eta emaitza nahiko onak izan ditugu. 6 asteko tranpatza egin dugu, eta guztira 4.800 listor atzaman ditugu, printzipioz guztiak erreginak dire, aurreko urteko datutan oinarrituta, ez? Bai, azkenen, aldundia da horren jartzen duen tranpatze kanpaina hasiera, eta tranpatzea hau 6 aste ezin da, gutxora bera, aurreko urtetan azaldu dien listor kabien arabera gutxora bera. Esplikatzeko, Belarmendik, kabien deusestapen aite duen momentu dutan, kabiko gutxora 2 trampa jartzea. Eta horren arabera, kriterioi kontuan hartuta, izan da eskualden,
iaia 400 trampa inguru jarri dira, listorrak harrapatu ahal izateko. Listor asiatikoa ez da, Euskal Herriko espezie bat, nola aldu zen gurera? Bai, listorra Burdeos ingurutik sartu zala esatea, gutxera 2008 ingurun, eta, egurrez kargautako itxasontzi baten etorri zala esatea, eta espezie inbaditzaia bat dan partetik, oso azkunde azkarra dauke, eta, kostatik barrena, esango nuke gaur egun, ia Nafarro erdieño bintzat, iritsi dala, eta bera gore bai. Jakin nahi dugu, lister asiatikoak nola eragiten dion erleari, irakurri dugunez, erleak beldurrez erlautzen gelditzen dira. Bai, azkenean listorra da, intxeitu oso kaltegarri bat, erleaz janez elikatzea, orduan erlauntzan bueltan dabiltza, aldiro erlea harrapatu eta lepoa moztedia aurrena gaina, eta gero behaien kabia mateute. Orduan, kabi horietan behintzako proteina iturri handia da, erle bakoitza, eta orduan, kalte handia itei erlauntzei. Listorrari aurre egiteko aipatu duzue, trampak jartzen ibiliak zaretela, etxetan ez dakite egin izan ditugu esperimentuak ur botella, azukre edo garagardo beltzarekin, pentsatzen dugu zuen trampak profesionalagoak izango direla, eskatu dizugu, trampa bera ekartzeko. Hemen badugu bat, eba gisako trampak dire, hauek muga bakarra dire, fisikoa da, zularen zabalera da. Hemendikan kabitzen da belutina, listor asiatikoa, baina gero dauzka zulo txikiagoak, nun kabitzen diren bertakoak atera alizateko. Orduan, atzamaten den bakarra da bespa belutina. Hau da, eba gisako trampa, esan behar da, orain arte aldundiak onartu duela beste trampa edo zein motakoak, baina helduen urtetik aurrera, printzipioz, hauek bakarrikan onartuko dituztela. Trampa hauetan erortzen dire listor gutxi orokorrean. Baina, ziurtatzen duzu dena dela kanpokoa. Besteak egiten du, xalabardoa duezela, pasatzen du denetikan, eta erortzen dire bertako espeziak baita berez. Erle beltza ere, bai, ez da? Berez, erabiltzen den erakargarriak erakartzen ditu listorrak. Kontua da hemen badago, badauzkagula bertako listorrak baitare, krabroa eta bar. Orduan, erortzen dire listorrak, baina krabroa hemen, normalera ondila hau esaten da ez da kabitzen, eta gero beste euli txikillak eta tximeletak eta olakoak ateratzeko aukera dute. Hori da, honek emaki du arlita harri batzuk. Arlita harriak, zuk betetzen duzu likidoz oneraino, eta arlita harriak ditutena da flotatu. Orduan, sartzen bada bertako euli bat edo, gelditzen da deskantxo egiten du harrian, eta gero atera daiteke. Belutinak aldiz ezin datera, ez da kabitzen. Eta zer dauka horrek listor asiatikoari erakargarri egiten dira? Zerbait gozoa bilatzen du hor edo? Esan dezu erlea ea erakartzen duen, azkenen honek sortzen da alkohol ozpin usai bat bezala, eta ozpin usai horreta erlea ez da erakarrita sentitzen, baina listorrak eta tximeletak eta aldiz bai. Orduan, guk erabili deun erakargarria aurten, erakargarri konbentzional bat izan da, aizpaklakeen erakargarria, da hola bi ozpin desberdinetan oinarritu da, matxa eta sagarran ozpina. Orduan, erlea ez da erakarrita sentitzen, orduan, erakargarri alderetian selektibotasun hori lortze dau, eta gero, erortzen dian intsektutan, atera dezaketela esan du Nestorrek esan bezala, ateratzea daukea batzuk, baina listorrak ez. Orduan, honen, 180ko selektibotasuna daukela esateute, eta egia guk datutan, ikusi eula, listorra asiarra ez dela ateratzen, baina bestek ateratzeko gaitasuna duetela. Gure etxean jarri nahiko bagenuke mota horretako trampa propio bat, ez dakit zerrein beharko nuke. Hemen eskatu behar da, aldundiarekin koordinazioa beharrezkoa da, eta eskatu behar duzu baimen bat, gero jarraipena izan behar da asterokoa. Zuk ikusten baduzu, azten direla zeozergatikan bertako espeziak gehiago erortzen, berez egin behar duzuna da kendu. Zer izera egiten kalte gehiago onura baino. Eta bai. Eta garrantzitsua izango dena da ere akaso pixkate koordinatzea, lurraldeko bestelako lekuekin, akaso puntu batean trampasko jarriz gero, agian beste txekora joango direlako. Hemen gertatzen dena listorrak ez du lamuga zulertzen, eta orduan Tolosaldea izan da zentzu batean aitzindaria eskualde guztiko trampatzea eginez. Egin dugu lana dena koordinazioan Tolomendikin, dela landa inguruko udalei eta eragilei zerbitzu eskaintzen dien elkarte bat, 28 udaletxe, Tolosaldeko 28 udaletxeak dire Tolomendiren kide, eta beste gauzen artean, laguntzen du diru laguntzen kudeaketan laguntzen du udaletxei, udaletxe horietan biziren herritarrei, informatika zerbitzua badu baitare, makinaria zerbitzua, eta beste gauzen artean ontan laguntzen du baitare, nola baitere udaletxe guztiak koordinatzen. Kontuan izan, Tolosaldean udaletxe asko zo txikiak direla. Eta ez dauzkatela beuden medioak
olako zerbait egin alizateko. Orduan Tolomendiren eskutik eginda, lortu duguna izan da, denon artean zerbait egitea. Leno Matxinek aipatu duen arabera, jartzen dire trampak junden urtean ateratako kabien araberakoak dire. Orduan, heldu haienen kabi bakarro bat atetzen bada, hor 2 trampa jarri behar dire. Baina 2 trampa jartzeak ez du esertako balio. Ondoko herrian atetzen badire beste hainbat kabi. Orduan ikusten duguna, ikusi genuna zen, beharrezkoa zela eskualdeko ikuspuntua zentzu horretan Tolomendik lagundu dugu, eta horrela lan egin behar izan dugu elkarrekin. Bai, azkenen asteroko maiztasun horretan, trampa guzti gestioa eskualde guztien banatuta, egaitziten 300 trampa inguruz, orduan, egia da, bere listorran presentzian arabera, porzentajeka banatu deula trampatze hau, esango dugu, eta horrek eman dugu aukera, proiektu ondixo baten, eskualde bezala, ea zenbateako kaltea dan, ikustea. Listor asiatikoa erlearekin alderatuko bagenu, ezakit, badituzte antzekotasunak funtzionatzeko modetan, hau da, badago erregina, erlamando, langileak... Bai, azkenen funtzionamendu antzekoa, intsektu gehienetan gaina, ez da desberdintasun handik, baina hemen kasu honetan listorran bastante ziklikoa da urtea, udaberrin asteia kabi primariok edo lehen mailako kabik iten, eta orduan dia kabi txiki batzuk, teniseko pelota antzeko batzuk, eta hor sortze dituzte beste langile sorta bat, gero ja urrengo kabi handiko egiten lagunduko jona. Eta negun aldiz, lurrazpin neguratzeia, ernalduta, eta hortik ateratzea aurreneko kabioi sortuko dutenak. Orduan, urtebeteeko zikloa dauke, esango nuke listorrak, udaberritik hasi eta udazkena bitarte, eta gero ja legun lurrazpin sartzea, kabi berrien gau eta hilingo litzeke. Orduan ez da urte deixente irauteun espezie bat, erlen kasu nahi ez urte deixente iraundezake erreginak 3 urte, baino kasu hauek urtebeteko bizitza dauke listorrak. Hori, trampatzarekin egiten dela nolabaiteko prebentzioa. Listor beltzarekin zoritxarrez ez dugu ukatuko, ikasi behar dugu berekin bizitzen. Baina orain arte egin izan dena da, kabiak ateriala deus estatu. Biozidakin, eta hau izan da normalean udazkenean. Ostoak erorri ala, jendeak ikusten ditu kabilak, zebestela zuaitza artean daude eta kabilak ez dire ikusten. Udaletxak pasa izan ditu abisuak pasa izan ditu udaletxetara eta deus estatu dire kabilak. Honekin egiten duguna da, erregilan zaman, kabia ez egiteko eta gainontzeko ziklo guztia errotikan akatzeko. Hau ikusiko da, udazkenean ea nolako eragina izan duen jartzen diren kabien arabera. Datoi behi da egia da ez dela errexea interpretazio hau, azkenen lehenengo urtea da, izan leike bestelare oso listor urte ona izan eta guk atzeman izanagatikan gero datutan ez ikustea, baina horregatikan udalak eta konprometitu ikusi da, 5 urtez edo tranpatze honetan funtzionatzeko, datu horiek bildu eta pixkat datu ziurtasun hori aztertu alizateko. Lagin zintzo bat edo on bat eukitzeko. Bai, azken urtebeteko tranpatzeak ez du ezer salbatzen, izan leike urte txarra dalako listorra jetxe izana, tranpatzea funtzionatu delako, kanpo faktore asko daude, eta faktore horiek denak aztertzeko, bai eskatzeu tranpatzea eta prozesu handi bat, eta kompromiso handi bat, inguru egiko. Lotzen duzu bereziki, tranpatzea prebentzio lanekin, baina aipatzen zen udazkenan eguen menditikan baldin bagoaz, osto erorita ikusten dugu nolako kabipuskak egiten dituzten listor hauek, kasu horietan zer egin behar da? Berez, abisua sartu behar da udaletxari eta udaletxea jartzen da kontaktuan Tolosaldean landa garapen elkartearekin guk egiten dugu deus estatzea. Gero eskualdez garakin nola den zehazkin ikuste abisu guzia sartzen dituztela. Udaletxera deitu behar da bai, eta gero nik uste udaletxe guztia jartzen dira landa garapen elkartekin elkarlanean. Gero hor, segunta nola dagon kabila batzutan zuhiltzaia juten dire landa garapen elkarte bera, edo udaletxe batzuk dauzkate beraien medio propioak kabila deus estatzeko. Bina abisu udaletxera sartu behar da bai. Oiko erleekin alderatuz gero, listor asiatiko handia da, ez dakit, noizbait egin dizue kosk intsektu honek, edo ala gertatuz gero zer egin behar da? Nik ofizinan egiten dut lan. Nei tokatu zait. Nik jaso bai erlean zizta, eta baita listorrana, ega oso mingarria, eta bastante iraunkorra ere bai, igual astebeten gorgorrin daukitzezu ziztatu izun ingurua. Eta egia da, publikoa behidare bai, arriskutsua ala, ume batzutan da ondia kasuk umea hiltzera ino, eta berez, kontu neuki beharra dago, espezie honek dauken indara, dauken tamaina, eta orduan, beti esan donan estorrek, bai prebentzioa eta aldi garen sensibilizazioa. Inbasora da, hemen sartu da, eta orduan kontu neuki beharra dago, eta
hori baloratu behar da. Hemengo listor batek koske egiten badin behizu, aipatzen da turkoa dela bustin fresko pixka jartzea zalaren gainean, baina listor mota honekin ez dakit. Azken lokatzana gehiago da, inflamazioi geisteko, baina bina igual egiko dugu. Eta erlezaintzan kokatuz, listorrari aurre egiteko bestetako bide bat ere ikusi dugu, erlauntzak garaiera altuagoan kokatzea, matxin ezakitzuek ala egin duzue? Egia, listorra azkenei ja urte batzu badamak izkimen, jamar urte ingitu belaxeo, ez bain dika, baina, ikusi da hasieran alturan kosta ite zitzaiola, azkeneko urtean ikusi da, listorra daukela gaitasura handia hemengo ingurua egokitzeko, eta lehen esatezan, 500 metrotik gora listorra ez da, gaur egun 1000 metrotan, igual ikustea listorra, eta eman dezakeguna da erlauntza moitu, euraldi sekogo batea. Azkenean listorrak erreka iskuinak eta gustatzen zaizkio kabikiteko, zelulosa asko behar dulako, edo Nafarroa, edo Arabaldea moitz dituzte jendeak, listorrangatik babestu izateko. Aipatu zu zelulosa, ze gainera erle mota, listor mota honek egiten duen kabia, iaia ematen du kartoizko aparatuak egiten dituztela. Bai, hola izaten da. Gainera, behin deus estatzen dena, nahiko ikoa izaten da, jendeak abitsua, listor, kabi berdinan abitsua behin baino gehiagotan sartzea, gu juten gara, belarmenditik handeus estatzen dugu, listorrak atzen duzu, baino kabia bertan gelditzen da. Gero egia da, desegiten dela oso askar kabi hau. Eta gero zuk aipatu duzunaren arira, nik ez dakit zehazki baino ikusten da, listor beltza, baudela gaitasun askar egokitzeko. Hasiera batean sartu zenean baita ere, osto zabaletan jartzen zuen beti kabila, baina junden urtean hasi ginen ja ikusten koniferetan baita ere, eta ez dakit nola... Horra azken, ikusi behar da, aztertzen joan behar da, eta guk bai ikusten dena listorrak kabia ez du errepikatzen, urtetik urtea, baina kokapena toki antzekotan. Hor bada, haize korrontengatikan, hegoalderritik hande bai gehienak azaltzeia, erreka iskinak, baduzke kondizio batzuk osoko gustoko ditunak kabia sortzeko, eta generazio batetik bestea ez da informazio transmisioi, baina alare ikustea, tokik ez zuaiz berdina, baina 100 metro, 200 metroko radioan errepikatze dula kabian unin, askotan bintzat, Orduan, badia datu batzu, aztertzen joan barrekok, aurrea beida intzat informazio interesgarria izan lehikelako. Eta listorrak eragiten die frutar bolei, juten da fruituetan demagun kolpatuak baldin badaude, omotuak baldin badaude, joaten da koske egitera? Bai, berez eragina badu, eta zentzu batean frutagintzan dabiltzan entzako baitare ona dela pentsatzen dugu hau, erlezainetaz gain, ikusi da sagastietan eta sartu izan dela, ez dakitze puntura gainoko kalteak egiten dituen gero produkzioan, baino hortaz elikatzen dela baita ere ematen da. Gu trampak jartzeko garaian, ikusten duzunean satelitikan egiten dugunean kokapenak eta ikusi izan da kabi asko atera direla sagasti ingurutan eta alegin du gara gainera trampak hor jartzen. Fruta gintzen dudik gabe kaltatzela, azkenen hortza agina handia dauzke, sagarra zulatzen jutea, matxare bai, udareare bai, fruta asko, azkenen fruktosa hortatik elikatzen da listorare bai, orduan kalte ekonomikoa sortze jo, eta aldi geren arriskoare bai. Sagar bilketa garaietan, listor asko ikustea sagar horietan. Orduan, honi esker lortuko beno bintzat listor gutxi gotea, ona litzeke. Matxem, amaitzeko ere, jakine dugu, pentsatzen dut, orain zure erleak borbor edo, egongo direla, lore bila, ezta? Bai, dudik gabe, oain azkenen garaia lore beten gaude, akazia pasa zaigu, loraldi gehiena, hemendik aurrea larra eta gaztaina hasiko liake, eta irusta, eta, hoiekin egia indartuko la. Baina garrantzitsuna, listorra gutxi gotea, erlea osasuntxu egon izateko. Nik uste udazkenerako ere beste puntxuren bat egin beharko dugu aipatzeko nola joan ote dira. Ikusiko dugu, bai. Ederto Nestor Uranga, Tolomendi Landa Garapen elkarteko kidea eta Matxin Jauregi, Balerdipeko erletako erlezaina eskerrik asko gizonetan gurean izateatik. Zuei. Informazioaren aria, naiz irratia. Kurdistango langileen alderdiak PKK armak utzi eta disolbatzea onartu duen testu inguruan Turkiako gobernuak erreformak iragarritu konstituzioan, alabaina estatua Turkiar nazio izaten jarraituko duela esan du. Oñartza Izpuru, egunon?
Egunon Pelli eta entzulea, bai, erreforma integralak iragarri ditu Turkiako presidentetza kurduen auziari irtenbide emate aldera, konstituzio aldatzeko prest dago eta demokrazian eta legetan aldaketak iragarri ditu, eskubide nazional eta demokratiko eta patriotiko dagokionez bereziki. Turkia terrorismotik libratu dela dio Ankarak eta bide berri baten hasiera izango dela. Hori bai, Turkia berritu, baina Turkiar nazioa izango dela oinarri berretsi du. Neotomano eta islamista da Erdogan eta esan du Turkiar nazioaren barruan kurduak aitortzen bidea emango duela, baita zizkasianoak, arabiarrak, alebiak eta suniak. Oposizioko alderdi nagusia herritar errepublikar alderdia da eta Turkiarra bakarrik aitortzen ditu, gainontzekoak gutxietsi. Zehazki honek PKKak Lausanako izarmenean 1924an aipatu zituen terminoak ez ditu sartzea nahi kurduen eta Turkiarrean nazioa dela esaten baizuen. Dem alderdi kurdua berriz konfiantzazko neurriak eskatu dizkio Ankarari, preso politiko gaixoen askatasuna eta okalanen espetxe baldintzak hobetzea lehen neurritzat. Gainera, PKKaren ingurukoek amnistia eta preso politikoen askatasuna ere eskatu dituzte, PKKaren disolbatzea iragarri berrita. Eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileek gluten gaixotasun zeliakoen eta glutenik gabeko dietaren gaineko ezagutza hobetzeko programa garatu dute, proiektu berritzaile hori Computers in Biology and Medicine aldizkarrian argitaratu berri dute, eta sare sozialek osasunari buruzko informazio fidagarriaren edapenen duten funtzio garrantzitsua nabarmendu dute Euskal Herriko Unibertsitateak oharbidez jakitera eman duenez. Gaixotasun zeliakoa gaixotasun autoimmunea da eta beharrezkoa da dieta glutenik gabe izatea. Dena den interneten eta sare sozialetan informazio zehatza falta da eta horrek nolabait zailtzen du glutenik gabeko dieta egokia mantentzea. Horregatik diseinatu dute arazo horretatik abiatuta EHUko ikertzaileek arazo horri aurre egiteko Pelli aipatzen ari garen bidea Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileen partetik. Ederto, guzti hauekin galditzen gera eta aipatuko ditu egunaren nondik norakoak ere. Itxaso Leon, eguna on? Egunon Pelli eta egunon entzulei ere, asteazken honetako gaiei begiratuta nabarmentzen da besteak beste osasun itunaren baitan 8. bilera daukatela, beraz, egunotan bezala horren berri emango dugu, gainera Denez Itsasok eta Eneko Goiak hitz hartuko dute Donostia tentsiogune izendatzeari buruz, eta hau ere Donostian bizilagunak ekimenaren edizio berri bat aurkeztuko dute gaur. Bere aldetik Nerea Melgosa Lakuako sailburuak Euskal Gazteriaren etorkizunaren inguruko pertzepzioak eta espektatibak jasotzen dituen txosten aurkeztuko du, aurrera begira izenpean, Usurbilgo tren geltoki berriari bisita egingo diote gaurkoan erakundeek, Gure Eskuk mintegi berria aurkeztuko du, eta Sarek berriz puzlea osatu arte ekimena. Bilbon, hainbat gizon hiltzegatik kondenatu zutenak epai berri bati egin behar dio aurre asteazken honetan, 2021 batean beste gizon bat hiltzeagatik, ekonomian kontsumo prezio indizeari buruzko datuak jasoko ditugu, lan gatazka baten ingurukoak ere, hain zuzen Berriobeitiko Arcelor lantegiko beharginek greba eta elkarretaratzea dituzte deituta erearen aurka. Gainera Konfekupek batzar nagusia dauka, ondoren Pradalesek emango duelarik horren berri eta Zebekek ere batzarra dauka presidente berria hautatzeko. Nazioartean Trump ekialde hurbilean dela gogoratuko dugu, bisita horiek ere jarraitzen ibiliko gara eta amaitzeko kiroletan Alabesek Valentziaren aurka jokatuko du arratsaldeko 7etan eta Giroak bere 5. etapa izango du. Guzti hauekin galditzen gara. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik? Une honetan trafiko sailetatik diotenez, ohiko auto pilaketak baino ez, Pelli bestelakoan normaltasuna nagusi. Eguraldiaren iragarpena, Iker Ibarluzeak. Giro ezegonkorrarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere. Goizean zeruan erdi mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira, baina ateri egongo da eta giro lasaia nagusituko da. Bailara batzuetan goizpartean behelainoa ere agertuko da, baina goizean zehar jasoko du. Eguerdirako ordea berriz ere hodeiak ugarituko dira eta arratsaldeko lehen ordutik aurrera zaparrada giroa nagusituko zaigu. Zaparradak edonon emango dira, baina beti ere aukera handiagoz lertuko dira zaparrada hauek mendikate nagusien inguruan eta baita ere goixuri aldean non ez den baztertzen tarteka ekaitzak jotzea ere. Haizeak egotik ahul joko du goizean, arratsaldean iparraldekoa nagusituko da, temperatura minimoak eta maksimoak antzekok jarraituko dute, minimoak 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauri isurialdean 17 eta 20 gradu bitartean eta hego isurialdean 16 eta 22 gradu bitartean,
Temperatura freskoenak Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, eta altuenak aldiz, Erriberan. Euskotrenek jakinarazten du. Beletako lurruntren batean bidaiatu nahi duzu, zatoz Azpeitiko Euskotren Museora. Irterak larunbat, igande eta jaiegunetan astelenetan izan ezik. Gozatu familian bidaia hastezin batez. Informazio gehiago museo.euskotren.eus. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 7 nabarmenduko ditugu. Egun honetako beste hainbat albiste esaterako Donald Trumpek harremanak estutu ditu Saudi Arabiarekin eta zigorrak kendu dizkio Siriari. Historiako kontratu militarrik handiena delakoa saldu du magnate amerikarrak 600.000 milioi dolarren truke. Dirua ari da izaten protagonista Estatu Batuetako presidenteak ekialde hurbilean abiatu duen biran. Not bombing each other out of existence. We don't want that. 0.000 milioi dolar espero ditu Washingtonen Saudi Arabiaren eskuti, Riadek esan du armamentu militar erosiko diola inoizko defentsa kontratu handiena etxe zuriak aurreratu duenez. Peace, prosperity and progress ultimately came not from a radical rejection of your heritage, but rather from embracing your national traditions and embracing that same heritage that you love so dearly. Gainera, milioikako inbertsioak iragarritu Saudi Arabiak azpiegitura energetikoetan eta adimen artifizialetan, enpresa teknologikoekin ere milioita neurtzen dira tratuak, tartean Google bera onuradun. Bira honetan, gai korapilatxoei ere utzi beharko die Trumpek, eta Saudi Arabiarekin berarekin izango ditu izpide. Iranekin itxi beharreko akordio nuklearra eta Gazako hondamendia bestea beste. Siriarekiko egin duen keinu azpimarratu behar da, denaren gainetik. Gaur bertan, Ahmed al-Shara agurtuko du Trumpek orain artean Washingtonentzat terrorista izan dena. Hala ere Siriaren kontrako isuna bertan bera utzi ditu Trumpek. My administration has already taken the first steps toward restoring normal relations between the United States and Syria for the first time in more than a decade. Aukera bat emateko modua zela zioen Trumpek aste honetan bertan Siriako eta Estatu Batuetako atzerrigaietako arduradunen bilera bat ere espero da Turkian. There is a new government that will hopefully succeed in stabilizing the country and keeping peace. That's what we want to see in Syria. They've had their share of travesty war. Ospitalen eta kazetarien aurkako erasoak ugaritu ditu berriz Israelek azken orduetan Netanyahu gutxienez Gazako biztanleen erdia kanporatzeko asmoa berretsi du eta hain zuzen ondorengo egunetarako Gazaren aurkako ofentsiba areagotuko duela ere berretsi du. Hain zuzen Palestinaren kanporatzea du helburu eta kopuru ere iradoki du. Alde egiteko aukera emanezkero biztanleen 50% Gazatik irtengo dela dio agintari sionistak. שאלתי אותם על מה נלחמתם? אומרים, נלחמנו על שני דברים. אז להגיד היום, כמו שאומרים, אין להם חלק לישראל. מה זה לישראל? לצבא הגנה לישראל. Eta datorrenaren abisua hori bertan dagoena erasoen ugaritza da. Hain justu, asteazken honetan 2 ospitali egin diete eraso, 100 bat hildako eragin dituzte Israelen bombek, erasoetako baten helburua kazetari bat ere izan da. Eta aipatuko dugu ere, Israelek Palestinaren aurkako azken ofentsiban guztira 215 kazetari hildituela gutxienez. Aipatuko dugu ere Lakuako gobernuarentzat garrantzitsua dela Iratxe Sortzabal torturatu zutela onartzen duen sententzia. 5 eguneko isilunearen ostean eta prentsaren galderei erantzunez Maria Ubarretxenak Iratxe Sortzabali torturak aitortzen dizkion epaiari buruz erantzun du. Es una decisión sin duda importante en el ámbito de los derechos humanos y desde el Gobierno vasco estamos, como no puede ser de otra manera, a favor del reconocimiento de los derechos humanos. El Gobierno constató en su día
a través de informe casos de tortura y casos de tortura también en Euskadi. Este tema nos parece importante que se deberá abordar en el marco del Instituto Gogora. Gobernuko bozeramaleak erantzun du Eusko Jaurlaritzak giza eskubideak aitortzaren alde dagoela eta Gogorak jorratuko duela afera. Eta aipatuko dugu, baita ere, Iruñean Espainiako poliziak tiro zil eta 58 urtera Iruñeko udalak omenaldia egin diola astearte honetan Jose Luis Cano Perezi Nafarroko gobernuak iaz ere aitortu zuen Errenteriako bizilaguna poliziaren indarkeriaren biktima izan zela. 1977ko maiatzaren 13an hiltzen Jose Luis Cano Perez hil zuen Espainiako poliziak amnistiaren aldeko bigarren astearen testuinguruan. Aingerukan nahiak unkituta inoiz jaso ez duten egi eta justizia aldarrikatu ditu. Un aniversario más, sino el inicio de un cambio hacia la verdadera reconciliación con nuestro pasado, donde cada vida perdida y cada injusticia cometida sean reconocidas y reparadas. La memoria de nuestro hermano y de todas las víctimas merece ser honrada con la verdad y la justicia que nunca les han concedido. Plaka jarri dute Iruñeko Kaldereria kaleko 52. zenbakian Garondoan tiro batekin erori zen lekuan. Informazioaren aria. Eta goizeko 9:04 izateko 2 minutu besterik ez direnean falta, lan munduan ere murgilduko gara, kontu ekonomikoetan ere. Bridgestone multinazionalak basaurin duen lantegiko langileek ostiral honetan erabaki beharko dute bozketa bidez zuzendaritzak mahai gainean jarri duen proposamena onartzen duten ala ez. Hain zuzen, zentzu honetan Komisiones Obreras eta UGT sindikatuen arabera zuzendaritzak mahai gainean jarritako azken dokumentuak badauzka bere alde positiboak eta printzipioz begionez hartu dute eskaintza. Elak berriz eskaintzaren aurka egingo du eta greba eta mobilizazioen bitartez presio egiten jarraitzaren alde azaldu da. Eta aipatuko dugu, baita ere gogoan dugula oraindik itzalaldia, honen baitan merkatuen eta lehiaren batzorde nazionalak apirilako 28ko itzalaldia ikertzen ari da eta 60 milioi eurora helduko diren zigorrak ere aurreikusi ditu. Hala esan du Cani Fernández, merkatuen eta lehiaren batzorde nazionaleko presidenteak. La CNMC va a realizar su propia investigación como regulador independiente, de acuerdo con las funciones que tenemos asignadas y como ya he avanzado. Hemos abierto, como les decía, el expediente informativo previo y hemos comenzado ya con las solicitudes de información. Bueno, bi jarduteko bide berezi daitezke, ikerketa aurra uste larriak izan daitezken edo ez, eta ondoren espedientea zabalduko dira. Esan du gainera akzio osagarriak edo ekintza osagarriak ezartzeko aukera ere badagoela, ikusiko da beraz zer gertatzen den itzalaldiarekin pegi. Guzti hauekin gelditzen gara, goizeko 9:00 orden dira. Zenbatetan pentsatu duzu, zure etorkizuneko etxean? Nik askotan. Nere esku egongo balitz, nere etxeak 2 logela izango lituzke. Lan egiteko beste gela bat, egongela eta sukalde handi bat. Baina egoera latza da, etxe bizitzari dagokionez. Edo hori diote. Egia esan, naiz gaian aditua. Eguna okertzen didaten gaietetik urrun mantentzeko joera izaten dut. Eta uste dut, naizela bakarra, ezta? Baina ezin dugu horrela jarraitu. Eta horregatik erabaki dut adituen gana jotzea. Hausnarketarako tartea da hau. Pasa eta jarri eroso. Ongi etorri Lubakian podcastera. Bigarren kafearen eskutik, Lubakian podcasta. Naiz irratia. Gaur, literatura izanen dugu hizketa gaia. Horretarako, gurean, Mikel Albizu Iriarte laguna izanen dugu. Idazle bezala, Mikel Antza ez izen literarioaz ezaguna dena. Literatura, bakizue, errealitateetik bidaiatzeko edota ere errealitatea bera gordintasunean isladatzeko modua dela. Honen inguruan solastuko gara euskal literaturaz, literaturaren egoeraz
eta baita literaturaz bizitzeaz zer dakarren. Irakurle taldeak dinamizatzen abil, hori da aurkitu dudan ere literaturarekin lotura eta bide batez ere ogibide moduko bat ematen didana, beste literaturaren beste arloa deskubritu dut. Liburuak bakarrik irakurtzetik eta behin bakarrik irakurtzetik, behin da berriro eta beste batzukin partekatu eta hori, solasaldiak dinamizatu. Eta, egia esan zuzura nabil horretan. Ofizio eta afizio, naiz irratian. Larunbatetan, arratsaldeko ordu 2etan. Informazioaren aria. Txomin Letamendi Murua, Turuta ezizenarekin ezaguna, musikaria, gudarien komandantea, ala Euskal Informazio Zerbitzuen kidea izan zen, 1950 urteko abenduako 20an hil zen Madrilen torturen ondorioz, eta iragandeen urteko abenduan bere semeek eta Euskal Herriko giza eskubideen behatokiak kereila jarri zuten Memoria Demokratikoaren legearen babesean. Auzi honetaz gehiago jakiteko Bilboko estudioetan dugu Iratxe Urizar, abokatua. Egunon? Egunon, bai. Eta Ondarroan bertan Txomin Letamendiren semea. Egunon? Egunon. Txomin, zure aita aurkeztu beharko bazenigu, zer kontatuko zeniguke? Nik aita esate baterako ia enuen ezagutu, ez? Ni aita etxetik gu Venezuelatik etorri ginen, 1992an, 3an, nik urte bi neukazela. Aita hasi zen, Madrilera, ero bere lanak egitea, horrez zerbizio sekretuentzako lanean, edo danalako. Da orduan, noiz behinka etorte zan, da iguale juten ginen bere zai, geltokira, eta baina gero lastere alde egiten zuen. Egun baten be polizia etorri zan, da balkoitik iaz egin zuen. Alboko etxetik, ero kalea jaitsi zan, da june intzan. Berarekin bat daukaten oroimenak askotan argazkietatik daukat. Berarekin daukat argazkiak Ondarroko Ondartzan, berarekin daukate San Mamesen, atletiken entrenamento baten, eta beste gauza gutxi, Bilbon taberna baten egon ginala, hori badakiet, eta baina beste gauza handirik ez. Deigarria da behintzat bereziera egin zaiguna da Txomin Letamendi trompeta jotzen ibili zela, nun ikasi zuen? Ikasi Bilbon. Bera Bilbotarra. Letamenditarrak izatez oinatierra dira danak. Nik arbol genealogikoa daukat eta danak Letamendi guztiak oinatikoa dira. Baina bere aita Bilbora joan zan eta bostan aiarre baziren eta aitak etxetik alde intzuen, ama utzi zuen bost seme eta neska batekin. Umetatik hasi ziren honek lanean. Berak kuriosidadez kontate zuen, bere ama aurdun zegoela, Arenaleko musika kioskoan antxe jarrezala. Esan zuen, semea musikoa. Eta gero lanean hasi zan, ofizina baten, eta kanporatu gintzuten, euskar bat bota zuelako. Esan zuen, instrumento de viento. Trompeta hartu zuen. Hori bromatan, baina ere esanguratsua dena da Bilos Caracas Boys taldearekin jo mentzuela Venezuelan, ezakit, ez da inolako txantxago? Ez, nik horren ziurtasunik ez daukat. Nik ziurtasune daukat, lehena etxean argazkiak zeuden, Venezuelakoak, eta orkesta bat, Hermanos Belisario, horrekin orkesta Radio Continente, eta beste orkesta batzukin baina Bilos Caracas zaite, baina gero, aitak horre nahi esan, gerra bukatuta, aita Parisera joan zen, ez? Eta Parisen, Parisera etorri zen Argentinako tango musikarik onenak, Hermanos Canaro.
tangoa bebadagoz Kanaroen Paris da hori. Aitak ara joan zen, da arekin joten zuen, bai trompeta eta kontrabajoa be joten zuelez, hori, antxe Parisen. Eta karo, Parisen zegoeldelez honek eresoinkakoak. Eresoinka taldea sortu zen gerra maituta gero, Agirre lehendakariak nahi zuen Europan da erakutsi gure kantak eta nor ginean eta hori, hor zaran sortu zen eresoinka. Da ama erizaina zen, da hemendik ara joan zen, baina talde horre eresoinkan hartu zuten, ze abestu ondo egiten zuen, eta belarri honekoa zen, dantzan be ondo egiten zuen, eta gero horri Parisera jontzin. Da aita joaten zan honek eresoinkakoa bizitak eta itera, eta hain maite mendu ziren. Eta nire alaba, nire arreba, han jaio zan Parisen. Horre, Karmele Urresti izena du zure amak, eta ezakit, nahi dugu jakin, nolako giroa mugitzen zen eresoinkaren bueltan Parisen? Aipatzen dute Euskal Herriko jende esanguratsua gerturatzen zela, besteak beste Luis Mariano eta guzti, edo? Bai, Luis Mariano zen tenorra, eresoinkako tenorra zen. Baina hor nahi da zen, gure aita joten zuenean Kanar orkestan, Kanar hori abeslaria ez da ikaxotu edo ez da izer egin zen. Eta gure aitak esan zion, eresoinkan badago mutil bat ondo abesten duena, eta horri esango diogu etorteko. Eta Luis Marianok debutat zuen Parisen Kanar orkestarekin, argazkiak eta badauzkagu, Horre baita ere, berriz Txomin Letamendira itzuliz, bera Euskal Informazio Zerbitzuetako kidea zen, jakin izan duzu nolako lanak egiten zituen? Ez, nolako lanak egiten zituen ez. Nik kidea zena hori argita garbi dago. Ze gure ama, ez da egin nola esan. Gure ama Venezuelan lan egiten zuen Mobile Oil Company de Venezuela, ezta? Hor zeuan eraikin handi bat Caracas'en, eta eraikin horretatik 50 metroa edo zegoen Estatu Batuetako enbajada. Egun baten gure ama mobileko abokatuekin eta joan zan enbajadara galdetzera gure aitagatik. Eta han enbajadan erakutsi zioten gure aitaren karneta beran sinadurakin dedana hori OSS edo lehen aziako aurrako talde horrekin. Eta gainera etzekiten aita ia segertatu zitzaion. Eta berehala eskaini zioten hainbeste diru. Nik ez dakit amak hartu bat zuen, ero ez, baina dirua eskaini eutzien. Hain zuzen, bizia guztiz eraldatu zitzaion zure aitari 1956, 57 urteen artean, ordurako Euskal Herrian murgildu zen, Agirre lehendakariak eskatuta, erresistentzia antifrankistarekin bat egiteko, atxiloketak ere heldu ziren, ez dakit, zer dakizu gara jauetaz? Bai, lehenengoko atxiloketa hemen Donostian izan zuen. Bera, ez da, izer pakete bat hartzera joan zen, da polizia zain zegoen, da atxilotu intzuten. Horre ederto jipoitu bela uste Donostian. Ze Ondarretako kartzelara eraman zuten. Da ama jontzan, bizita egitea handik egun batzutara. Eta bertako apaizak esan zion, no tienes visita porque no está como para verle. Hori Donostian, bai. Gero ja, amendik gero bialdu zuten, ero joan zan Bartzelonara. Eta Bartzelonan atxilotu zuten metro geltokian, edo hori. Dan, bia laietan handagone komisarian, edo han emotzioten paliza, edo ez da ginez ere egin zioten. Horixe bera, aipatu behar nizun, Bartzelonan torturaren sinonimo bia laietana da, Madrilen Dirección General de Seguridad, eta Donostian, aipatzen dena Meliton Manzanas, ez dakit, loturarik edo izan zuen Manzanasekin edo? Nik uste dute Manzanasekin baietz, uste dute. Zegero, ez da, enago zudur, baina uste baietz. Hor, hain zuzen, atxiloketa hauen baitan ere kontseilu militarra ere egin zioten, ez dakit, zer epaitu zuten, zer egotzi zioten? Bai, egotzi zioten hori,
Erregimen horren kontra egitea, aldatzea, nahi izatea aldatzea Francoren kontra edo hori egozen zioten. Hor, hain zuzen, tortura hauen baitan, bialaietanako tortura hauen baitan eta gainontzeko gehiegikerien baitan ere kereila aurkeztu da, memoria demokratikoaren legearen baitan. Iratxe, jakin nahi dugu, nolako egitatek definitu dituzue kereilan? Bai, azkenean behatokitik ere egin duguna izan da, aztertu memoria demokratikorako lege honek ematen dituen aukerak, ezta? Eta, lehenengo gauza ikusi genuena izan zen, badaudela hor, badago hamarkada bat, 50-50 hamarkada hori, aurreko lege batzuk babesten ez dituzten biktimak daudela, lege eta lege osteko legeek babesten ez dutenak, eta hau da kasuetako bat, ezta? Orduan, bertan egin genuena izan zen, memoria demokratikorako legeak aurreikusten duen moduan, lesa humanidad delitu moduan, tortura delitua aurkeztu, kereila bat aurkeztu, horren izenean, bai? Tortura hauek direla eta tortura hauen ostean hiltzalako txomin. Eta horre, lesa humanidadeko delituak zer esan nahi du, ze zigorre aurre ikusten dira, zer dago idatzia eta definitua? Bai, legeak ondo adierazten du zein dan aplikatzeko eremua. Bai, lesa humanidad ez nahi du preskribitzen ez direla amnistiagarriak. Bai? Eta hemen dator gatazka gogorrena edo behintzat txomien kasu aurretiko beste kasu batzuekin. Gatazkan sartzen dalako, epaiek ez dutelako impreskriptibilidade hau onartu nahi eta amnistiableak ez direla onartu nahi. Hau da, legegileak esaten du hau horrela dela eta horrela jasota dago artikula doan, lege honen 2. artikulan horrela jasotzen da, ez daudela amnistia lege barruan delitu mota hauek, lesa humanidad delitu hauek. Hau da, ezin da esan amnistiatu egingo direla. Ze horrek gainera bidea zabaltzen dio, impunidadeari eta bar. Orduan legegilearen asmoa baizan delitu hauen kasuan ere kereiak sartzeko aukera jasotzen da, hori da guk egin duguna, eta bai egia da beste kasu batzuetan amnistia lege hori aldarrikatu dala, kasu hauek izteko, bideak izteko berriro ere, hainbeste urte eta gero berriro ere, eta, prentzan eta aipatu dugun moduan, Txomin Letamendiaren kasuan, ez dira argumentu horiek erabili. Askotan aipatzen dugu, nola baliatzen den amnistiaren legea, badirudi oso zurruna dela, baina bintzat kasu honek erakutsi du kontrakoa egin daitekela, ezta? Bai, zentzu horretan ez gara horren eskorrak, ezta? Ez gara horren eskorrak, azkenean Donostiako epaileak agindu zuelako ikerketa bat egitea, bertan torturatzaileen erantzule edo nagusi ziren Fernando Escudero eta Jose Noguez ikertzea eskatu zuen, eta etzan lehenengo erantzuna izan, delitu hau amnistia lege barruan sartzen da, beraz ez dago biderik. Hau da, bidea egin zuen, ikerketa ireki zuen, eta, zentzu horretan baikor baloratzen dugu epailearen jarrera edo erabakia, bai. Ikerketa horren emaitzak zeintzuk izan dira? Ikerketaren emaitzak izan ziren, bi pertsona hauek, Fernando Escudero eta Jose Noguez, Fernando Escuderoren kasuan 2013an hiltzela, eta beraz erantzunkizun penala hilketarekin batera hiltzen zaren momentuan agortu egiten da, eta Jose Noguezen kasuan ez dutela bere berririk edo ez dakite berari buruz hiltzat ematen du, ez da ziurtatzen. Orduan, erantzunkizun penalarekin hori gertatzen da. Perpetradorea, egilea, biktimarioa hilda baldin badago, penalki ezin da egotzi, deliturik. Bai, usten du bide zibila ireketzearen aukera. Hau da, naiz eta erantzunkizun penala zigortu ezin dan, erantzunkizun zibilaren bidea abiatu daiteke bere oinordekoen kontra. Hau, familia bai ikusi izan, ez dela, azkenean ez dela errebantza hori bilatzea bide honen helburua. Horregatik, bide hori ez aukeratzea erabaki izan familiarekin batera, baina,
epailea egia da horiek guztiak jasotzen zituela bere autoan. Bai. Txomin, jakin nahi dugu nolakoa izan den prozesua, nola sentitu zara? Bueno, enuen nik esperantzan dirik aurrea jarraituko zuenik, baina, bueno, zikieran gutzako espada biderik zabaldu beste batuentzako bai. Zen izan abokatuak esan da modura, behintzat saiatu dira, tortura horrek edo bilatzen edo nortzu ziren da hori, baina, karo, aita hilda dago eta haiek biak hilda daude. Da orduan, hor gu ez goaz gainaren ondorengo olako bat sartzera, ez? Gutzako hor txekitxo. Hor, hain zuzen, ezakit burura, etorri zaidana da erantzunkizun zibila eskatzekotan, ondorengoi eskatuko litzaiaketala, baina hain zuzen, erantzukizuna ere baldin bazen pertsona huengan, polizia agente huengan ere bazen, regimen frankistako poliziaren parte zirelako, ezakit horragian akaso, zer esana estatuak izan beharko luke, erantzukizuna? Bai, baliteke, baina ez dakit, hortik, Iratxe ez dakite zentzu honetan, nola ikusten duzu hau? Gehiago zabaltzea litzateke eta bideak aztertzea. Momentu honetan ikusten duguna da hartutako erabakiarekin aurrera egiteko bultzada bat dela, beste kasu batzuk aurkezteko, beste kasu batzuk izan ere badaude, non biktimarioa hilda ez dagoen, beraz, baikor agertzen gara, bai. Zentzu horretan gero, eratzukizun zibilak eta harago joatearena, momentu honetan berez behar duguna errekonozimendua da, eta Txominen kasurako bebai beste bide batzuk aztertzen gabiltza. Hor dago esaterako behatokiak Espinosa Oriberen kasuan sartu zuena, Eusko Jaurlaritzako kontseilari izandakoa, eta, badago memoria historiko eta demokratikorako Euskal Legea, eta lege hori baliatuz, beste nola baiteko errekonozimendua lortzea Txominentzako. Horre, kereian, elementu deigarria ere bada, izena bizenez, ebatziak daudela, Jose Nogues erreko inspektorea eta Fernando Escudero Arkotxa, agentea, ez dakit, nola ali izan dituzue identifikatu bi polizia agente hauek? Bueno, lana dago ratzean, egia da ere bai, izen asko topatzea ez da askotan ez da posible, edo oso zaila da, beste batzutan ez da oso komplikatua. Kasu guztietatik dekogu, baina bai deigarria dena da, zuzenki izen horiek aipatzea torturatzaile moduen kereia batean. Horretan ados gaude. Kasu batzuetan, tortura baten atzean nor egondan modu batean bestea identifikatzea ez da izaten arazoa. Arazoa gehiago da, ze bide hartu, eta zenolako oztopoak dauden bide horretan lan egin alizateko. Txomi, pentsatzen dute izen hauek entzute orain zuretzat latza izan beharko duela? Bai, hala da. Baina hori beste gauza batzu bat nahi nuen esan, gure aitaren torturak eta horrek gauza guzti horiek eta, baina heriotzara nik uste dute gure aita eramango zuena izango zela, nola bera etorri zen, bai amerikanoekin eta olako nahi, hemen regimen frankistaren kontra edo zerbait egiteko, eta gero berak nola ikusten zuen amerikanoak eta geroa eta gehiago Frankoren onduan zeuden. Aztu behar gure aita 50. urtean hiltzan, baina 52an ja Eisenhower Donostian, ero Madriden zegoen. Hori beretzako izango zen bere frustrazioa, amerikanok zelan Franko kenduko dabe zer hemen olako bat jartzeko, Ostabe Frente Popularra edo horik pentsau ez. Nik ez dute, baina harentzako, nitzako uste dute aitarentzako hori izango zen kristone hori pena ez. Hain zuzen hori bera sinetxita zeuden asko, Gernika bataioia, Rothschildeko komandoak, Euskal Inteligentzia Zerbitzuarekin ere bete-betean jarri baldin baziren ere horregatik ere izan zen esperantza handiak zituztelako. Bai, hala da. Bai, nik hori, egia da, ez dut sekule jakin ez da bitu, baina Venezuelan bizi izan nintzenean, gure aitaren kidea eta izan zen handi maibina gabeite idazlea. Eta gure
Bueno, etxean egoten zan egunero. Eta ez genion sekule, eta berape esan ez zigun ezer kontatzen. Egia esan handimak nahiko lan eukan John Miranderekin. John Mirande maitatzen zuen. Hor, hain zuzen, orain hurrengo pausoa izango dena da, Eusko Jaurlaritzari Txomin Letamendiren errekonozimendua eskatu diozuela, orain Iratxe, ezakit, zer suposatzen du honek eta nolakoa da prozedura administratiboa? Bai, prozedura administratiboa da, esan duzu moduan, familiarekin batera Jaurlaritzan aurkeztu. Egia da ere bai, errekonozimendu ez penala dala, ez judiziala dala, baina uste dugu badaukala bere garrantzia. Txomin Letamendia eta horren ostean ere bai kasu gehiago aurkeztea. Hauek memoriatik abiatu, gaur egunera ekarri eta orduan gertatu zana ere bai, nolabiteko errekonozimendu ofizial instituzionala izatea, bai Jaurlaritzaren aldetik. Hori da azkenean, biktima moduan errekonozitua izatea. Orduan lanean jarraitu beharko da. Mila esker, goiz honetan, zuen ekimenaren berri emateagatik eta bereziki Txomin Letamendi zure aita gurean aurkezteagatik, gurekin izan du bere Iratxe Urizar abokatua. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, bai agur. Naiz irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola barkatu. Esan doi zuela Iker. Hasi zara? Aspaldi ez nuela esaldi hori entzuten. Pertsona hona naiz. Endabiziko kantu honetan, Aulen kontrola honetan, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Feiserra. Feiserra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Beha gustatzen zait. Hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta feiserraren arteko desberdintasuna? Nik feiserra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoak dire, baina, ez dakit zehazki zein den. Bai, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena. Ordunen ere, jotze duna, tarteka. Tartezka, ordunen jot, bai, monok ezin duenean Xabin etortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baina nik. Bestela YouTubeen, Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sajonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko, orduan, jarri lerropare bat eta listo. Medioak. Ez da... Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut euskarako... Gauza bat aitortu behar. Oso ona. Gauza bat aitortu behar. Karo, Bizkaian izan nintzen bizitzen eta horrek ez du balio. Gauza bat aitortuko ez dut. Iaz, Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta... Gazteako? Gazteleakoa. Gazteako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oaingoz, euskarakoa lortu arte, puto español de mierda. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Historia honetan kontatzen da hasieran ontzak ez daukala lumarik eta zerre, eta biltzen zen beti hotzak, eta itxusi, eta lotxa maten zion. Gazta zati bat, eta gazta zati bat ogiaren ondoan. Zer ingo dugu. Ta, ikusten duzue horko soro hori, bai, zeingo deu, ta. Eta orduan, guztiak lo zeudela probestuta, bere logelatik irten, eta isilik Madalenen logelaruntza joan zen. Eta gurdi bat ekarri zuten, bertan hilkutxa bat zeola, eta Alferra Handilari han etzateko esan ziren. Eta Alferra Handila, beste zereginik etzuenez, han etzan da jarri zen. Basa jaun, gu herritarrak gara, eta badakigu baduzula lanerako erraminta bat. Eta katu, ipuña, bukatu. Ala bazan ipuinak podcasta entzun gai duzue Spotifyen eta Naizeko YouTube kanalean. Eta irratian zuzenean, larunbat eta igandetan goizeko 9:00 albistegia amaituta.
Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Sei urte eta gero, heldu den igandean sortzen jaia burutuko dute Euskararen hazietatik guztion eskola lelopean. Gehiago jakiteko Iraia Kamra lankideak sortzen elkarteko ordezkariak elkarrizketatu ditu. Sortzen Euskal Eskola Publiko Berriaren aldeko elkarteak takonera hartuko du egun osoko egitarauarekin. Gurekin da Itziber Garmendia, egunon. Egunon. Euskararen hazietatik guztion eskola lelopean burutuko da sortzen festa, nolako helburuak jarri dituzen mahai gainean? Izan dugu azken urtetako utxunea edo jai xume-xumea egin dugu, eta ikaskomunitatea ari zen pixka bat xaxatzen, berriz ere sortzen jaia berreskuratu behar genuela. Iraian izan genuen nizetik, Nafarroako zuzendarien elkartetik gonbitea, beraiek ere luzatuko zutela eskua laguntzeko, eta horrela heldu genion berriz ere jai erraldoiari antolaketan eta lanetan. Sortzenen bereizgarria da eskola komunitateko kide guztiek badutela zer esana. Nola antolatuta dago elkartea? Bereziki lantzen dugu guraso elkarteen ordezkariekin, hau da guraso elkarteak izaten dira gure bazkideak, baina egia da beti izan dela erronka ikaskomunitate osoa batzea, eta orduan badugu bai zuzendaritza eta irakasleekin ere lotura estua elkarlanean aritzen gara, eta gero horrek implikatzen duenarekin esango genuke ikastetxeetan ere dauden atezain garbitzaile guztiek ere hezkuntzako parte direla ulertzen dugu, eta hor saiatzen gara batzen gaur egun, oraintxe bertan ari gara jantokietako langileekin ere, baita ere beste erronka berri batean, eta hortxe. Guztiak batu nahian, ahalik eta hezkuntza hoberena lortzeko gure aurreta gaztetxoentzat. Hala ere, igande honetan zer esan gehiago izango dute ikasleek, nolako programazioa osatu duzue? Printzipio alde batetik dago Euskarantokira, azkeneko urtetan, lehen esan dudan bezala jaixumea eginda Euskarantokira eta tombola egiten aritu gara azkeneko 5 urtetan, pandemia ondorenetik, eta orduan Nafarroko antzerki eskolan oholtza utziko diegu 4 ikastetxetako aurrei, eta beraiek izango dira erabateko protagonistak. Eta momentu berdinean, oineztok txokoan edo biztabillako txokoan, takoneraren gune bat dena, hor hasiko gara aurjolasekin, eta ondoren jaia batuko da, antzerki eskola eta takoneraren bitartez egingo da kalejira bat, eta kalejira horrek guztiak batuko gaitu, eta egingo dugu bazkari erraldoi bat, oraindik ere gaur da azkeneko eguna, tiketak erosteko, beraz animatu, eta gero bazkal ondoren, kantuza eta kontzertuak izango ditugu. Igande oso betea izango da. Sortzenek Euskararen normalkuntza ardatz duten ekimen ugari dauzka. Konplexuagoa da hau Nafarroaren zonifikazioarekin? Noski, egoera erabat desberdina da, eta gurasoek eta familiok dugun beharrak eta eskaerak eta oso desberdinak dira, bai. Beste konplexutasun bat hala ere izango da, irakasleek lurralde eta administrazio ezberdinen artean saltoka ibili daitezkeela lan irizpide ezberdinekin. Halakorik identifikatzen duzu ezuek? Egia da Nafarroatik era joaten direla egunero lanera irakasleak, eta handik ere ona etortzen direla, hori, sistema horrela montatua dago esango genuke, eta lan baldintzak eta esango genuke egonkortasuna egonkortasun falta horrek bideratzen duen zerbait da, bai. Eskolek
sortzen elkartera jotzen dutenean, zer eskatzen diote? Nolako beharrak dituzte, nolako beharrak ikusten dituzue zuek? Printzipioz gu ari gara momentu honetan proiektu batzuetan lanean eta gu bideratzen duguna da elkarlana, ez? Hau da, klaustro eta zuzendaritza taldeak eta familia batzea eta batze horretan proiektu amankomunak bideratzea gizarte osoarentzat onuragarri izango direan. Hala ere, sortzen festa ez da bakarrik egiten, bolondresak eskatu dituzue, nola doa kide bilketa hori? Bolondrez dexente dauzkagu, baina oraindik montaia eta desmontairako nahiko justu gabiltza eta bueno, azken deialdiak egiten, ez? Alik eta jende hurbiltzen den guztia ongi etorria izango da eta ziur egongo dela zeregina. Baina bueno, nahiko antolatua dugu. Kontzertuei dagokienez, nolako taldeak egongo dira holtza gainean? Alde batetik izango dugu Gorka Urbizu akustikoan, eta bestaldetik Borla eta Bide Lapurrak izango dira. Animatu maiatzak 18an igandean Takoneran sortzen jaiera eta informazio guzti honekin geratuko gara. Mila esker Aitziber Garmendia. Mila esker zuri. Shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime sound of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain to hear the jazz go down. Competition in other places. But the horns, they blowing that sound. Way on down south. Way on down south, London town. Check out Guitar George. He knows all the chords. But it's strictly rhythm, he doesn't wanna make it cry or sing. If then an old guitar is all he can afford, when he gets up under the lights to play his thing. And Harry doesn't mind if he doesn't make the scene. He's got a daytime job, he's doing alright. He can play the honky-tonk like anything, saving it up Friday night with the Sultans, with the Sultans of Swing. And a crowd of young boys, they're fooling around in the corner, drunk and dressed in their best brown baggies in their platform soles. They don't give a damn about any Trump
the Sultans. We are the Sultans of Swing. Herrik uste zinontan, itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen, ero amargozten, nire zintasun denak, behin da berriz kantatzen, egun sentia, bilau sentitzen. Ez dugu berdin kontatzen historia, zaila da ulertzea bestearen egia, baina kantatu nahi dut zapalduen olerkia, estalita dute samin guztia, oe utxei, amaren malkoi, lapurtzen diguten denborai eskorrari, urdinotxei, aitaren beldurrei, sufritzen dugun hoi. Txikitatik entzuten, zer izan behar garen, indarrez inposatuz, zer maitatu behar den, baina kantatu nahi dut zapalduen olerkia, estalita dute samin guztia, lagun minei, bakardadeari, utzitako une bakoitzari, zantzirenei, gaur garenari, izango direnei. Esaidazu maitea, den aldatuko dela, biharreren nirekin, egongo zarena, eta ondorengoek ez dutela sekula, kantu hau kantatuko, alkorik botako, esan maitea, esan lastana, entzun nahi dudana.
gugatik dena eman dutenei askatasun haizeari hoe utxei Goizeko 10 dira, ongi etorri naiz irratira entzule. Israelgo armada Gazako iparraldean egindako erasoe gutxinez 50 pertsona hil dituzte gau hontan. Palestinako albiste agentzia ofizialaren arabera, hildako gehienak emakumeak eta adingabeak dira. Itsasoleon, egunon. Egunon Pelle eta egunon entzule, erasoak Jabalia herrian eta izen bereko errefuxiatuen kanpamentuan izan dira. Horren aurretik astearte arratsaldean Israelgo armadak Jan Yuniseko Europar ospitalea bombardatu zuen, gutxienez 16 pertsona hil eta 70 baino gehiago zaurituz prentsa palestinarrak jasotako azken datuen arabera. Bestalde, Israelgo armadak Yemenetik jaurtitako misil berri bat atzeman du asteazken honetan, bigarrena 24 ordu baino gutxiagoan. Oraingoz ez da ez biktimarik, ez zauriturik izan. Gazan genozidioa hasi zenetik Yemengo hutiek droneak eta misilak jaurti dituzte Israelen aurka Palestinari elkartasuna adierazteko, baina oraingoz ez dute euren gain hartu asteazken honetako erasoa. Eta Pepe Mujica Uruguaiko presidente ohiaren heriotzaren berria ziztu bizian zabaldu da mundu osoan, baita Euskal Herrian ere. Erreakzioak erreskadan heldu dira. Uruguaiko egungo presidente Yamandu Orxik baieztatu du Jose Pepe Mujica presidente ohiaren heriotza eta berria zabaldu orduko erreakzio soka hasi da mundu osotik. Euskal Herrian Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari nagusia eta sortu izan dira lehenetakoak euskal jatorria zuen gerrilari ohia agurtzen. Maria Txibite Nafarroako gobernuko lehendakariak nabarmendu du beretzat erreferente politiko eta pertsonala izan dela Uruguaiko presidente izandakoa. Mujica duela 2 hilabete Montevideoko bere etxean bisitatu zuen Gorka Elejabarrieta EH Bilduko senatariak ere agurtu nahi izan du. Aitor Estebanea Jota alderdiko buruak asteazken goizean ere gogoan izan du Uruguaiko presidente ohia aldarrikapenak bere bizimoldearekin bat eraman zituela nabarmenduta. Fermin Muguruza musikariak agur eta ohore mezuarekin agurtu du, Mujica bere txakran bisitatu zueneko argazki batekin lagunduta. Eta Jon Maia bertsolariak Silvio Rodríguezen kanta batekin esan dio agur. Hego Amerikan ere oihartzun berezia izan du Mujicaren heriotzak eta Uruguaiko presidente ohiaren legatuak luzaroan jarraituko duela nabarmendu dute agintari askok. Brasilgo eta Peruko gobernuak, Kolonbiako presidente Gustavo Petro, Mexikoko lehendakari Claudia Sheinbaum, Txileko Gabriel Boric eta Boliviako presidente Luis Arce eta presidente ohi Evo Morales izan dira sareetan mezuak zabaldu dituztenetako batzuk. Estatu Espainiarrean Pedro Sánchez gobernuko presidenteak eta Irene Montero Podemoseko eurodiputatuak Mujica goraipatu dute beste askoren artean eta Alberto Núñez Feijóo PPko buruak diskrepantzia ideologikotik pertsona abegikorra izan zela esan du.
Gurera etorrita hilabete geratzen da Fermin Muguruza Kanoetan emango duen kontzerturako eta dagoeneko ordutegiak ezagutzera eman dituzte naizen zabaldutako bideo baten bidez. Egunean zehar Oiana Barrena aizkolaria eta Sanbudia bi aktorea aurkezle lanetan arituko direla ere aurreratu dute. Datorren ekainaren 14an arratsaldeko 5etan zabalduko dira ateak eta gaueko 9etan izango da emanaldi nagusia. Naiz.eus webunean duzue eskuragarri informazio guztia zabaldutako bideoarekin batera. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian. Trafikoan aipatu behar dugu berriki konpondu direla gaur goizean zehar jarioa oztopatzen zuten puntu beltz guztiak, beraz eguraldiaren informazioa entzungo dugu Iker Ibarluzearekin. Giro ezegonkorrarekin jarraituko dugu asteazken honetan ere. Goizean zeruan erdimailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira, baina ateri egongo da eta giro lasaia nagusituko da. Bailara batzuetan goizpartean behelainoa ere agertuko da, baina goizean zehar jasoko du. Eguerdirako ordea berriz ere hodeiak ugarituko dira eta arratsaldeko lehen ordutik aurrera zaparrada giroa nagusituko zaigu. Zaparradak edonon emango dira, baina beti ere aukera handiagoz lertuko dira zaparrada hauek mendikate nagusien inguruan eta baita ere goixuri aldean non ez den baztertzen tarteka ekaitzak jotzea ere. Haizeak egotik ahul joko du goizean, arratsaldean iparraldekoa nagusituko da, temperatura minimoak eta maksimoak antzekok jarraituko dute. Minimoak 5 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak kantauri isurialdean 17 eta 20 gradu bitartean eta hego isurialdean 16 eta 22 gradu bitartean, temperatura freskoenak Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, eta altuenak aldiz, Erriberan. Guzti hauekin gaditzen gara, eskerrik asko Itxaso. Gero arte, Pegi. Eta joan aurretik agurtuko ditugu beti bezala bigarren kafeako kideak, egun on? Egun on, Pegi. Bueno, gaurko honetarako nolako kontuak aipatuko dituzue? Pegi, konklabea egin behar dugu hurrengo Pepe Mujika aukeratzeko? Beira, erantzungo dizut, ikusi nun tuit bat, Garraio ministroa, Oskar Puente? Oskar Puente, esan zuen, konklabea badela pertsona bat hiltzen den, erago, Pepeko bati hola erantzun zion gogor, Fijoren gatik, ze Fijok esan omen zuen, Pepekoak ere konklabea egin behar omen dutela, ez dakit. Horixe, triste gaudela, baina gaur gauza pila badauzkagu. Eta zer? Bueno, tira, gaur asteazkena izaki amaitu behintzat bigarren kafea Janus Lesterrekin, Jokin Pinatxorekin amaituko dugu, gurean izango da entrevista akustikoan. Aurretik soinu frogatarte horretan Gartxotun Sain Letonaren dueñuetatik aratago entzuteko aukera izango dugu. Alaia Bike, gure asteontako praktikaldiko gonbidatua edo bide laguna ere gurean izango dugu, eskuin muturren igoera Europan eta batez ere bera bienan kokatuta egonik bertako egoeraren inguruan aritzeko, eta gainera bada lab laborategiaren inguruan ere ariko gara, gaur amaitu duten ostean, beraz hau dena, hurrengo 2 orduetan kafea gurekin hartzeko menua. Badago zer esana, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Bili. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, egun palita izan. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongietorri bigarren kafera festa usaina hartzen dionik egunari, txuriz eta gorriz janzekotan izan naiz, badatoz Sanferminak? Inigo, badatoz, takite. Asko falta da oraindik, baina egia da, Iruñako udalak atzo jakinarazi zituela Gazteluko plazako kontzertuak, eta horrek nolabait jarri gaitola festa gozez. Rosalén, OBK, Leire Martínez, Ladilla Rusa, Kaotiko, Villano Antillano, Bulego, Thatcher, Zea Maiz, Dupla, Kali Eldandi, Sara Sokas, Lia Kali. OBK esan duzue? Bai. Ostra, OBK, chaval, OBK. Dijiste que decirme adiós, calles hundidas a mis pies, para echarte en falta hasta la muerte.
Eta festak alde batera utzita, uste dute aurrera egin behar dugula efemerideekin aurkitu dugu, topatu dugu entzuleok urteko egun ofizial arraroena. Gaur, maiatzak 14, aseguru etxeen egun kontinentala da. Ez internazionala, ez mundu mailakoa, ez. Soilik kontinentala. Eta zergatik gaur? Gaurko egunez, 1908an Espainian aseguru pribatua arautzeko lehen legea ezarri zelako. Eta halaber, egun horretan bertan, baina 1956 urtean, aseguruen lehen konferentzia hemisferikoa egin zelako New Yorken. Arrapazank? Nagia ematen dioten elementu guztiak ditu egun honek, egia esan. Baina badakizu zer, baduela nolabaiteko lotura gaurko efemeride nagusiarekin. Izan ere, aseguru asko eta oso garestiak behar dira Everestera igotzeko. Your bags are packed, you'll never leave your home, 'cause you're scared of all the monsters that are waiting to unfold. Gaurko egunez duela 45 urte Martin Zabaleta eta Pasanten Xerpa Everesteko gailurrera iritsi ziren. Munduko tontorrik altuenera heldu zen lehen euskal herritar espedizio izan zen. Bada egun hartako irudi historikoetan agertzen dena. 1953an Edmund Hillaryk Everestera iritsi zen lehen espedizioan egin zuen bezala, Zabaletak nahiago izan zuen gailurreko irudian bere laguntzailea izatea protagonista. Zabaleta eta Tenba 45 minutu egon omen ziren gailurrean, jaitsiera latza hasi aurretik. Gaua, gailurretik oso gertu igaro behar izan zuten eta izoztuta hiltzeko zorian egon ziren. Hain zuzen ere, baldintza klimatologiko txarrek eragotzi zuten 1974an 16 euskaldunek osatutako tximist espedizioa Everesteko gailurrera iristea. Lehen saiakera hartan, Felipe Uriarte Gipuzkoarra eta Angel Rosen Lapurtarra gailurretik 350 metrora geratu ziren. Porrotak ez zuen taldea adora gabetu eta jaitsi bezain laster Nepalko gobernuari beste igoera baimen bat eskatu zioten. Usteltzen ez pazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pazaititza.